Arriba. They all in my face when I know what I got. Love what you see. You don't wanna deal on my shit so high. Yeah, I bet you get your feel. Brand new product. You wanna steal. I don't know who you are if I'm keeping it real. Hold it. Grab the Don P, yeah, pour it. Down to your feet for your homie. Know what I mean, bitch. On it, on it, on it, on it. Down on your knees, my rolling. So damn heavy, can't own it, own it, own it, own it. All up in the club with the girls in Vuitton, blowing up my phone, consider you blocked. She wanna be me, cause I'm what she's not. Cause I'm VVS and she's aluminum. Rock it and pop it, she wanna stop. Gabon, Hernaniko Galarreta pilotalekutik astelena erremonte gaua da azken aldi honetan erremontari saioaren bigarren denboraldiko bosgarren atalari ekingo digu. Bete bezala, Sagardoaren txapelketako 2 partida ikusiko ditugu eta pilotarietako bat, orain arte baino hobeto ezagutzeko aukera izango dugu. Iñaki Agirre Gaztulu, Gabon! Gabon! Lehen da biziko partidan 6 puntu dituen bikote bat, Antsak eta Juaneneak osatutakoa, orain arte partida bat irabazi eta bestea tanto bat batez galduta, eta beste aldean Aldabe eta Larraña 3-tik 3 galduta eta gainera tanto gutxi eginda denetan. Bai, Antsak eta aukera desente dauzkea, eta, bueno, 6 puntu baditu, eta beti bereiak demostratu nahiko duz aukera dauzkean da aber aurre egiten duen, eta, bueno, beste aldetik partidik irabazi gabe, tantoi gehitu gabe, hauek nahiko du erakutsi zertako gai dien, da aurrengo txapelketatako ere, beraien aukerak edo demostratzeko gai izango diela uste honik. Zer iruditzen zaizu gertatzen ari zaiela, bere maila ez emateko? Ez dakite, ez da normala, hain tanto gutxikin gelditzea eta bate tantoi gehitu gabe ere bai. Baina, bueno, izan du, partidu beraiek dominatu duena, baina ez dakiz egoerangatik askotan, pues Larrañak igual ez do bererak sakatzen duen sakatu, Aldabek tantoak ez ditu bukatu, ikusi du partidu batzutan dominatu dituela, tanto asko, baina ez duela lortu tantoak beraiek gehitzea. Orduan partidu gorti joan zaizkiela, baina, bueno, hortxe da, aukera bauzkea seitzeko eta aber demostratzen duen. Gaur, sailkapena ahaztu eta lehen da biziko garaipea lortzen saiatu beharko lukete. Beste partidan berriz, sailkapen buruan dabiltzan 2 bikoten arteko lehia ikusiko dugu, Elena Azpeitia, Gabon. Gabon. Zer espero dugu? Bueno, espero nik partida hundia, espero dut bikoteak ere alakotxeak direlako, askorentzat favoritoen artean behintzat dauden 2 bikote aurtengo finala jokatzeko, batean egungo aurrelari txapelduna dagoelako, eta bestean egungo batean hori da, egungo buruzburuko txapelduna dagoelako, eta bestean egungo aurrelari onena dagoelako. Urriza eta Zubiri gainera betik 2 irabazi eta nagusitasunez irabazi dute, eta Goikotxak eta Barrenetxeak ere 9 puntu dituzte, partidu bakarra galduta, baina hauek ere txapelketa ona egiten ari dira, beraz nik uste dut partidu irekia dagoela eta jokoan lidertza egongo dela gainera. Bai, irabazten duena, aterako baita, behin-behineko sailkapeneko buru-buruan. Eta gaurko protagonista, bigarren partidu horretan, jokatzen ikusiko dugun pilotari bat izango da hain zuzen ere, Ander Goikoetxea. Ikasketaz ingeniaria da eta irakasle lanetan dabil gaur egun Iruña aldean. Erremontean berriz, Maixua bere bikotekei da erremonteri lehiaketa honetan atzelari duen Endika Barrenetxea izan zuen. Goikau bera ere, hemen eskolako muti kozkorrei irakasten aritzen da, baina ikasteko ere badauka, izan ere erremontean ikasteko prozesua etengabea da. Kasuan nian, bai lanian neon, bai etxian neon, askotan burua txapelketan zentrauta daka. Estelain askotan, goizetan pendientez daude, arratsaldien partiduak azulako, edo astiartetan oraindik partiduko resakak intzaude, burua nahi ez dare erremontian dakau. Kaixo, ni Ander Goikoetxea naiz, Donibane ikastetxeko irakaslea, automatizazio eta robotika industrialeko goi-mailako gradun ematen ditut klasiak, eta sistema elektrotekniko eta automatizatuen irakaslea naiz. Ikasleak jarraitzen nahi dira txapelketa, galtzea alinbaet hili hartzea jate, eta iraztea alinbaet berriz goraipatu jate. Saiatzea isilik pasatzen, baina azkenian telebistan dateatzea ganean, pixkat ez da bilakatu beha, eta orduan berehala kontuatu beha.
Goikoetxeak, eraman Imanolek, harrapatu, eta Lehenko partidoan da izan zian, bi pareta batzuk kanpoa botatakoak eta santziaten, esan nahi barrua botatzen, tanto batez, zerati sufritu azten ditu nahin beste, eta holako komentailu. Jokoan jarri dute Goikoetxearen bi pareta, hau bai. Etakoa Juanenean, Goikoetxearen bi pareta, beste aukera bat aparentza, eta horretan bezako da. Fisikaren legea ia egunero antzematen dugu erremontian. Efektuak eta asko antzemateana, sextotikan pelota ateatzean nian efektu bat amaki pelotak, da horren efektu horren ondorioz, pelota kapaz da eskubia metroa juteko eta berriz ere barrua itzultzeko. Ezkerreko paetian, izangoa pelotako kirol bakarra, 3-4 aldiz ezkerreko paeta jotzen duna, bere pelota damakin dinamika gatikan. Eta errebesez jotzian berriz alderantziz gertatzea. Errebesarekin jotzian pelota metro bat o 2 metro ezkerrea juten da. Eta ezkerreko paeta jotzea alimau, oainik eta gehiago ateatzen da. Kimikaren buruz esan nuke nire bikotiakin oso kimika ona dakatela. Barrenetxea urte askotan dut lagun eta niretzako erreferente bada. Afizionatu mailan beak entrenatzen zian, beakin eman du profesionaletako pasu hoi, eta gehoztikan entrenamentutan da oso harreman hona indugu. Ni zientzia gizuna naiz, eta askotan psikologia aldetikan pixkat gehiago lantzia gustatuko litzateke, partidotan da lan psikologiko asko egiten da. Partidotekan da, partido aurretikan de, bestua joan bestia egintzea harreman da gazun, da gero kantxa ateatakoan da, partidua galtzen hasitakoan da, ustezun nien partido aurrera joala eta tanto batzuk zulazen nien, da burua jaten hastezea eta hoi psikologikoki ematen de jakin indarra. Gure parejako jokua defensan inarritzen da, eta igual ikasi hartu nuke, pixkat gehiago atakea pasatzen eta atakeko pelotatan balientegoa izaten. Ezkerreko paeta ikutzen, kantxan lasaio joten zema garaitan, igual nire burua ez nuke hainbeste presionatu beharko, edo beste mentalidade batekin ate beharko nuke. Ran error! Azkeneko tanto ekipa eta satutzuzunak, Buruz-buruko txapelunakin jogatzen naiz, eta txapelunakin jogatzen duen guztitan, zure helburua txapela izan behar du. Ander Goikoetxeak herriko gorriz bigarren partidan ikusiko dugu lehendabizikoan beste bikote hau. Antza bigarrena eta Joaneneak osatutakoa. Setien Sagardotegiaren izenean jokatuko dute 29an galdu zuten lehendabiziko jardunaldian, baina bigarren partida irabazi egin zuten eta sailkapenean 6 punturekin daude. Joaneneak aurrelari lanak egin izan ditu duela gutxira arte, baina lehiaketa hau jokatzen hasi horretik atzera egin zuen urratsa, maila ona ematen ari da azken partidetan eta eaz gogoeta egiten duten lehendabiziko bi jardunaldiak igarota. Nik uste importantia zala lehenengo garaipena lortzia, jo bestela betire zalantzak eta gehiago azaltzeia eta gaurkoakin oso guztua. Joku hona atea deu, ni bihar nun, gure parejan sinisteko importantia zala, eta hasiera ez nahi nuen izan, gaur bai. Nik uste Joaneneak hasieratik sakiekin jositxoi kendu indilo la pelota, ja oso inkomodo hasiala, zaldu aire lana pilatu intzaio atzi hortan. Txapelketa hasieran aukeratzea emanezkeo bikoten bat aritz beha aukeratuko nu. Ilusioakin gaude, gora gatoz, eta gure espektatibak betetze ditugun, da jendianak bai. Urrengo lauak etxeak arne ditu. Urrengo laurak eskuratzeko lehendabiziko aukera gaurkoa izango dute Antza bigarrenatek eta Joaneneak, baina Aldabe eta Larrañagaren baimena beharko dute. Laugarren astez jarraian jokatuko dute
Lekunbeko aurrelariak eta Azkoitiko atzelariak 23 tanto egin zituzten lehendabiziko partidan, Ezkurra bigarrena eta Zalduaren aurka. 20an gelditu ziren hurrengoan Goikoetxea bosgarrena eta Barrenetxea laugarrenaren aurka. Eta joan den astean Urrizak eta Zubirik tipoia handia non zieten eta 17 tanto baino ez zituzten egin. Gaurkoa laugarren aukera izango dute remontarin. Ja, 0 hirugarren jornada, 0 puntu, Morales nahiko bajo. Txapelketa nola zen jakin gendunetik, gendegion Urriza eta Zuri a priori pareja gorrenetako bat izango zala, gaur hala eakutsi due. Guk ez gure mailik onena eman, txapelketa oso bezala, gu baina asko izan dira da markadoren nahoritxun da. Ondon dauketen areriok beldur gehiago emateiten, konfiantza gutxio gutuen ez pilotan dira, aukera dauketenen duda askokin, da hori pixkat hobetzen saiatu beharko dugu. Partiduk eta puntuk irazteko zez egin barra daula argi dau, gatzen dien bi partidutan, saiatu ingo gara, gauzeko bote soiten da, horrengona lau puntuk lortzeitu betzet. Luze, Zerotik abiatuko dira, bi bikoteak 30 tanto egiten duen bikoteak lortuko du gaurko sari potoloa 4 puntu. Iban Larrañagak ekingo dio lehendabiziko sakearekin, sake hona da. Ahoko zuloan gelditu zaio Aldaberi. Indarra ematen saiatu da eta lehendabiziko tantoa urdinentzat. Euskatu egin dela, aipatu dute pilota. Eta beste batekin jokatu beharko dute bigarrenarekin. Marka da, Zaztelu. Egi da, hor, ez dakit Juanenea jodu nontan tako iskine ukitu izan doz eurona, eta larru fine harrapatuko zuen, joskura olako mata hautsin pilota, horreneko tantoan. 3 pilotaka da, 3garrenak ez du balio izan gainera, 2 pilotakadarekin, pelota bat azterrean utzi behar izan dute. Aldabe, lurrera botata saiatu da Imanol Lanza, baina ez da ondo iritsi, bigarrena merezi hartuako ordezkarientzat. Vale. Zuba, Raion. Igor Sarasua eta Iagoa labaka dira botillero lanetan ari direnak. Lehendabizikoa Setingoekin eta bigarrena Aldabe eta Larrañagarekin. Ansaren bipareta, ondo jaso du Aldabek. Ederki Manol, pilota errebotera luza da. Ez dira, ondo konpondu. Berandu xamar, egin dio Oiu Larrañagak aurrelariari eta berandu zen ordurako. Bai, uste baino gehiago atea zaio, normalen rebote, ongi rebotatzen du mutile da, eta ongi jartzen dare bai, baina hor pikatu oindo reboten. Bila june, konturatu dieneako bere konfiantza osoa zeuken Aldabek eta leku egalduta zeon. Eta bi nerdin indopotea. Berrina, Zabalera etorri da, sakea ateratzera, Aritz Juanenea. Larrañaga. Aritz. Pipareta, urrutitik egindakoa. Ostina. Juanenea gaur hasieratik, Zabaletik ensakatzen, nik uste garbi daukela, kendu inbarra daukela pilota, eta kentzen baldin bado, beti hansak aukera gehiokiko dula. Eta guan atzetik ezkerpa eta ukitu duen bezala, maixu, ez dakit, nahi eta inda deno erdi eskapa da, baina ongi atea zaio bintzat. Bigarrenean ere kendu dio sakea, Aldaberi, Larrañaga. Hortxe du, Hemenek jokoan sartzeko aukera, ondo jarritako pilota. Eraman Juaneneak, Zabalera zaintzera joan, Ansa barruan gelditu. Beti gora, Saldia estarrak, Hemen. Pelota zaila, botela esterrera man, beste aukera bat, Aldaberentzat. Oso aurreratuta bigorriak. Erasoan hasiko dira, pilotaka da jo duen orain Imanol Lanzak, nola repatu duen ezker pareta eta ziztu bizian atera 3 eta 2. Ongi aprobetxatu du Hansak, hor Aldaben pilotaka da, eta Aldabek berak esan duen bezala nik uste txapelketa honetan ez da hola konfiantzakin,
pilota aukerako hartzen do, eta ez baleki bezala zein, berak esan do bezala, pues geixio inbarra dola, eta egie da, guaine eskura eman dio, eta kontrariok aprobetxatu do, berak emandako velozioekin tanto iteko. Lehen bideoan aipatu du, Goikoetxeak horma behin baino gehiagotan jotzen duela pilotak erremontean, eta horrexe ikusi dugu, bi aldiz ikutu dugu orain. Ikutu, atera, ikutu, eta horrexe bukatu da tantoa. Hostia! Laugarrena, gorri entzat, lau eta bi. Hainbeste aldiz aipatu duen jokaldie, behin aurren hartu ezkio pilota, hor Hansak bezala, bi kuadron, ez da hola bi pareta perfecto inberrik, hartzen duen abiadurakin, ezker pareta pixkoa dukitu eta min handia egiten dela. Sakez Boskarrena. Zazpiko marraren aurretik egin du potea. Oso gora etorri zaio Larrañagari eta tokirik ez, saskia luzatu eta pilota hori biltzen saiatzeko. Sakez egindako lehen da bizikoa, Juaneneak. Erki gurutzatu da ere. Juanenea. Bien tartean, Larrañagak ez ondo erreboteatu. Sei tanto bata bestearen atzetik egin dituzte. Eta lehen bailen komenitzaie aldea jaten astea. Konfiantzikin, Bestela, euren burua guzteko arriskua ere badu partidak eta txapelketak. Aipagarri hor, Juanenean pilotaka da hori, ze errestasun, behatzi zortzit erdi behatzi kuadron hartu eta non gurutzatu du. Larrañaga. Juaneneak eskura utzi dio orain Aldaberi, eskuera bat aprobetxatu, Hansa sartu da tartean. Larrañaga. Bila joan da Imanol eta jokaldia bera. Zazpigarrena. Ezen errexea pelota etorri zaion bezala eta ala moduz egin du jokaldia ondo atera zaio. Bai, frontisetik oso gertu. Da, sartu den modun, ezkerpa eta nola ukitu duen, ja ze velozia hartu duen, eta ongi zaile jokaldie, baina oso ongi atera zaio. Zazpi eta bi, lehen da biziko bi tantoak urdinek egin arren. Markagailuan alde handia orain, besteen alde. Ikututako errestoa izan da Larrañagarena, tanto, hiru eta zazpi. Arriskatzen hasi den eta horregatik ikutu duen pareta. Ez dakit, arriskatuta, baina bai egira Juaneneak defenditzeko garaien, presaka bota diatu jola golpea sarea ez ukitzeatik eta horregatik joan zaiola bera. Nahiko leku ebazu, baina hon berak aipatu duen bezala, beldurtu inda, golpea eskartxa martiatu dio, horregatik joan zaio bera. Iban Larrañagaren sakea. Eraman besterik ez, Hansak. Aldabe. Aire, como sea. Joder. Larrañaga. Hansak berak nahi du jokaldi egin. Ea. Indar gutxirekin. Ondo gurutzatu lehen da bizit eta orain. Txapa jodu biparetak. Nahiz zuen moduan bukatzeko aukera zuen, baina urruti xamar gelditu da behar bada pelota. Zartu pelotin aspirata. Bai, urruti xamar eta konfiantza handi xamarrakin ikuste, hanka geldin, kasik, da gero beso utzekin. Larrañaga. Sakez egindakoa. Dios! Hortxe ikusiko dugu berriro. Aztertu egin zaio azken unean Hansari, ezin hormatik pilota atera. Hirugarren tantoa jarraian, 5 eta 7, Larrañagaren sakea, Jesus. Ezin traketxako batera. Aurren, olako sakein, aurreko tanton, da pentsatzen enitzen aber sakekin bizkoa eta asmatzen duen da ze izaten den. Urrengoa berriz, falta. Biai. Aurrekoa bai. Tako pixkoa dukituko zuen, edo aroa edo, eta gero remontatu gabe, saskin erdikin jota. 8 eta 5. Ondo erantzun dio sakeari
Aldabek, bigarren aukera hobea da, lehen da bizikoa baino. Juaneneak eman. Aldabe, bote egingo dio, Saldi Estarrari gaiztotu pilota, 6-8. Dirua doblean gorrien alde. Sailkapenean 6 puntu dituzte. Antsak eta Juaneneak, punturik gabe, Aldabe eta Larrañaga gaur arte. Antsa. No! Aldabe. Nola ba? Bederatzi garrena. Baita, kasu honetan Aldabei urruti xamar gelitu zaio gorputzetik, pilota honek frontisetik salida askoik ez dauke, eta mot xamar gelitzen zaio. Ben ikusiko da, Barkau darme. gelitzen zaio. Hostia. Guria. Bigarrena lemezkun antzekoa. Denatan ingo bizina bigarrena da, eta bat eta bia neko pelika. Horrekin saiatuko dira margarren tanto egiten gorriak, Antsak pauso bat atzera, ezin behar bezala bildu, Aldabe, Antsa, Larrañaga, oso aurrera joan da Imanol, ipareta egitea lortu, baina Aldabe geraman, Juanenea, Aldabe, eutxi, Juaneneak, ipareta orain Aldabek, Imanol egondo jaso, Larrañaga, beti gora jota. Nola edo ala moldatu da, Juanenea. Larrañaga, pelota jetxi. Antsa bigarrena. Nahi duena egiteko modukoa Urnietarrak. Zuloan. Larrañaga. Altura gehiago, behartzuen pilota horre frontisera iristeko, tanto borrokatua 10-6. Ongi okatu duen tantoa, No, pilota grazi gutxikoa dau, zait asko gustatzen, Frontisetik ene salida gutxi eta inkomodo ikusten ditut oso pilotarik. Aldatzeko asmorik ez, ala ere Juaneneak, azken bi tantoak, beraiek egin baitituzte. Saldi Estarragatera. Antzarentza pelota gozoa, ona bipareta, bat ere indarrik eman gabe, ondo markatutakoa, 11-6 Imanolek egindako 7. tantoa. Oso ongi baliatu do bera aukera, ikusi do gaina Aldabe lurren gelitu dela, belauniko jodula pilota eta hor ikusi duen bezala denboik ez dio eman, bere leku hartzeko. 11-6. Juanenea. Gautze egin da Antsak pelota atzeratu, Larrañaga. Juanenea. Sartu. Moztutakoa. Eraman Imanolek. Hemen ez da iritsi, berriz ere Larrañaga. Arriskatzeko dago Azkoitiarra gaur. Hemen, ondo jarritakoa. Oso ondo Imanol. Lota zaila zen. Biparetari harrapatuko du Juaneneak, ikusi egin baitu zer egiteko asmoa zuen. Larrañaga. Antsa, aurrera egin da Larrañaga baina ezin. Bote handia egin beti pilotak. Aukerak ez dituzte baliatu urdinak eta tantoa gorrientzat berriro. Bai, eta hainbeste aldiz aipatu duna, urdinek aukerak askotan izan ditue, eta baita beste partidutan, tantoa dominatzea ailatu die, baina ez du bukatzen, eta azkenen gorri bukatu. Oso ongi defenditu du ere bai, gorrik egia esan behar da. Oso pelota zaila eraman du Imanolek atzerakasi joala, horrek ahalbidetu du. Tantoak bizirik segitzea eta gero beraien alde erortzea. 12-6 favoritoak aurretik. Orain arte bezala, ezinean Aldabe eta Larrañaga. Imanol, azpiazpitik egindako bipareta. Indarra falta izan zaio Larrañaga pasatzeko urrengoari. Antsa, Aldabe azkar sartu du saskia. Antsa, atzeraka Aldabe defentsala nona. Juanenea. Larrañaga.
Ansa azkar sartu da, ez da konturatu, atzean zuelakoan utziko zuen Aldabek, baina Larrañaga barrurago zegoen, 13-6 eta orain arte baino gehiago maizago sartzen, untsa ikusten ari naiz. Bai. Ansa velozia sartzen nahi zaio pilotai, eta azkeneko pilota zontan nik uste Larrañagak haindu indiola sartzeko eta alrebestu, ulertu dula Aldabek. Ja, lertu. Berak bote pronton sartzeko moduko azun pilota hori. Juanenearen sakea. Ansa, pelota gaiztoa da, oso gaiztoa. Larrañagaren zatetzen xamurragoa izango, nola edo ala saskia luzatu eta eramaten egin du da baina Alferrik. Zer dego ikemen? Hemen Aldabe. Tamanez, orain arte ikusitako filmen errepikapena ikusten ari gara Aldabe eta Larrañagaren laugarren agerraldian. Orain arteko filmetan, tanto gutxi xamar eginda galdu dituzte. Eta oraingoz partida erdian ere gauza bera gertatzen ari zaie. Ansa. Errebotera. Larrañaga. Errazenean utxe egin du. Ez da bipareta edo txapargainan mozteko asmoa zer egiteko. Nik uste txapagainen moztea joan dela, binoetzen aukeraiko bera, gorputzen ezker xamarra etorri zaio, eta buruen makurtuta sartu behar izan du eta bat jokui gabe gelitu da jugada iteko. Lengua. Zazpigarren tantoa Larrañagak egin eta atera sakez 8. Konfiantziken bagi eta. Jago Labakaren aginduak entzuten ari gara. Konfidantzaz, saka dezala. Badakiela horretan. Bai, oso garrantzitsu, pareja honek funtzionatzeko, Larrañagan sakea, Aldabe. Zapa jodu. Partidaren erdira iritsi dira. Oso urrutira iritsiko zen pilota hori. Baina goiko txapa horia ikutu. Eta 15garrena erdira iritsi dira. Ansa 2. eta Juanenea. Eta ez dirudi, oraingoz benikain okerrak konpontzeko eguna izango denik gaurkoa. Ez da erresa haidien bezala. Gaina gorrik oso komodo ikusten die, errez jokatzen. Juanenea sakeak entzen eta leku hartuta, oso zentratu, eta Ansare asko sartzen nahi da eta sartzen denen mine egiten da. Orain arte pilotaka da gehien, Antsak berako ditu, 36, eta beste 3 berdinduta daude, 29 pilotaka da jota. Konflikatu gabe, hartu da, tak, anguloi tira pixka eta bate liatu gabe. Errexena behakin ningoek. Bi pareta bota itxuk suabe-suabeak eta bitan urrungok. Segi, sartu pelotan azpinda, tira. Sartu azpinda, beti junbila. Zai ez hon. Hoxe paseta itena izazpin sartu. Rebote entorrean nagoa, juna izan bezalaxen, bera tie joken bezalaxen, tak, tie eskarparen eta anguloa eta beha bakar-bakarrik jungoek, beha gartuta. Garke, aritz. Gaur beste pelotate honda, zortzige kuadro hortan hau jun ez dana. Ez pare meka entzen jun. Bai, zabalea jundan bat pixkat. Segi, bai. Dudainet, bai. Bote korrido jun bat. Bai. Beak ez ezpaik esaten segi, kurritza. Beak ezpatzen honen behik aldin, ez dela, segi, kurritza baiz pare. Venga, oan relajau gabe, Venga. Zega, noiz zaki hartze bani, botu zapiskat hartze bani. Bai, harki betxita. Venga, vale. Sartu pelotan azpinda, relajau be, Venga. Konfiantzia hartuta, soltau, bilurripe. Venga, altura gehiago, altura. Artitik gela. Venga. Hemen? Kampo jutela. Katzo ezer zai. Pelotaria kantxera datoz, eta lehen azpitxaren ondora, botiletako bat. Bai, han justu ere inigo urdinen botilero edo ultzulari jagoba labaka eta gabon jagoba. Eta, bueno, kantxara bidean zilera jada, entzun diogu garbi jagoari nola esan dien. Ez daukazu ezer galtzeko ezer ez daukazu. Ez, ja, partidu, bai juga pixkat eta nahi guztietu pixkat partidutik kanpoa ez, konfiantza hori galduta, naurreko partidutan da, oin animo ematen, zaila da, baina
peloti pixka soltatzeko, temeni pixka gehiago arreskatzeko, eta hoxe. Zure lanik handienak une hauetan mutilak animatzea da, ez? Bai, partidu pixka sartzeko, ez? Oso komodei, besti jokatzen da, pixka violentzi gehiago ematia intentau, da, lortzen den. Bai, eskerrik asko Iago, mila esker. Vale, sondo. 16garrena sakez lortu du Aritz Juaneneak. Ona, ez? Partida hasieran antzeko sake batekin lortu du tantoa, alegia 7. marraren aurretik bote egin eta rebote gatu zenean. Zertarako aukererik hemen gabe Larrañagari. Oraingoari aldabek erantzun dio. Ez, bera. Juaneneak 9. berezi hartuako ordezkarientzat. Ba, eta partidu klase honetan gauze gateatzen ez dienen aldaben aukeratako bat izango litzeke, porque Juanenak guandiken ez dauke rebote honik, eta ez dauke konfiantza hondik reboten, da ikusten dietena ez dula errestasunik berake atzea pasatzeko. Nakurtu egin behar izan duan sake hona zen, eraman Juaneneak, Larrañaga, eskubi sartzeko asmoa zuen, baina errebesez jo behar. Juanenea, ondo Larrañaga, baita Hansa ere. Ordu Kemenek. Beste bat. Txikitzera joan da, eraman. Hansa bigarrena, pelota zaila zen. Zuk, como sea. Gaizto dijoa, baina eraman. Aukera batzuk izan dituzte, defensa ona erakusten ari dira Gorriak. Botea, kanpoan. Hostia! 10-16. Asko defenditu du, tanto ontan Gorrik eta azkenen tamutuin da, baina, bueno, desken erresa hori eramatxan eta nahikoa Hor, bildurripe! Jo baino lehen, oiua, entzun dugu, Hansarena alegia ez dela ondo jarri edo uste baino zabalerago edo. Bai, eta motxa amarre bai, gelditu da. Eta pena handi hartu du. Ez duelako erreboteri eramaterik izan. Ondo jarritako errestoa, Hansarena, Larrañaga. Ordu Kemenek. Gainean, Juanenearena, aldabe, bien tartean. ¿Qué es eso? Indartsua, 11garrena. Venga! Ai! Hor, Kemen! Venga! Asko sartzen ari da, azken tantoetan Kemen. Bai, eta Iago Labakak esan dio, Kemeni bildurri gabe botazak, askatuzak beso eta beldurri gabe emaiok eta ari da, esan dagoa egiten. Oraindik ere partidan sartzeko aukera badute, 16 tanto baino ez dituzte aurkariek eta partida 30 da. Baina horretarako berandu baino lehen tanto hilara batzuk egin behar dituzte. 17garrena Gorrientzat hau. Hori, Manol. Tira behintzate. Diogu Imanol Hansari, beraz, bi pelota gutxienez. Jokos kanpo gelditu zaizkie. Juanenearen sakea. Sake hona da ere. Kanto. Ez da sakei bate soltatzen nahi, baina bere soluzioekin Saskin osongi pasatzen dut, altura eman, da gaur aida denak kentzen, da gaina uste hirugarren tantoa dula, o laugarrena, ez dakit seguro, baina hola botea egin, da reboten sartzen duna, Eta pasarik egin gabe. Hordakoetan normalena, horren bila dabilenean pasaren bat edo beste egitea, baina orain artekoak. Denak sartu ditu lauaren eta zazpiaren artean. Ez da iritsi, Hansarena, tantoa urdin, 12 eta 18. Erremontariren bigarren denboraldia bizi izaten ari gara, gaurkoa 5. jardunaldia aurretik 4 jokatu dituzte eta hemendik aurrera beste 4 geldituko dira. Ezker Horma harrapatu du sakea, baina luzegia izan da. Beste aukera bat izango du Iban Larrañagak. Puta hau, hasti. Galaro, astu horregin. Takoarekin kexu zen.
Hortxe bukatu da tantoa Imanol Ansaren errestoarekin. Bai, ez da bere uniko bene eukitzen nahi, Larrañaga sakekin, Juan berak esan takoa eta lehen falta bate olaxe indotako ukituta ezkerpareta eta kanpo joan zaiola. Gero konfiantza gutxi xamarrekin. Normalen oso ongi sagatzen duen atzelari da, eta mine iken duna gaina. Nio ez do bere unen. Jode. Ba! Ere! Oi! Sartu! Hogei garren tantoren bilagorriak. Eraman Imanolek ezker horma ikututa. Ezin Larrañagak iritsi. Hogei eta 12. Lehen ere 8 tantoren aldea izan dute. 14 eta 6koan. Berriz ere. Zuloa handitu dute eta tartea. Zonda abisatu jak, Horixe da, 8 tantokoa. Mendearen sakea, arroa, atzera xago jarri da Aldabe. Lehen gertatu zaiena berriro ez gertatzeko, baina tantoa era batera edo bestera, berriro gorri, 21 eta 12. Bai, nagusitasun handi egorrik, partidu guzin zehar, momentu baten 4-5 tanto etorri zaizkio, eta ematen zuen, zeu zeiteko aukera izango zuela, baina ez da ikusten inogo momentutan arriskun jartzen duenik. Venga! Nenearen sakea. Larrañaga. Zabaletik Aritz. Gurutzatu eta aukerarik ez. Kemenek sartzeko. Larrañaga. Indartxu jotakoa bai, baina altura gehiagirekin. Tana. Hoik ez zinen lanak die. 13. kuadrotiken hola soltatzea pilotai. Baki ez dula pasatuko eta aurrerarik hartuko dila eta zeo zerrin nahi eta ezin. Nenearen sakea, hau ere ederki gurutzatutakoa eta luze, errebote ondoan jarritakoa. 23 eta 12. Sakez zuzenean, 5 egin dutu, orain arte Saldi Astarrak. Venga, aztu lano. Venga. Purka egokitzen ari da, bere postu berrira, eta jakina, atzelariaren lanak, gero eta hobeto in beharko lituzke teorian. Bai, pixkanaka seguro ingo ditola, eta gaur aiparri da, sakekin, ez leheno esan du bezala violentzia eman ez, baina kentzen nola iren. Eta nik uste aurreneko pausoa atzelari baten, binaka behintzat, sakekin konfiantza hartu kentzea dela. Ipareta indartsua Ansarena, eraman egin du Aldabek, eta orain zer? Larrañagaren jokaldia, gainera bota dio eta tantoa Urdinek. Venga! Eskatu bildori be Aritz. Salduta gelditu da, Imanol aurreko kuadro horietan, Aldabek pelota zaila hau eraman ondoren. Eta Larrañagak aurrelaria bailitzan, nola bukatu duen. Bai, sartu barrazeuken ansan nahi eta nahi ez, hain du indio joanen gaina oso atzen zeolako, eta nola sartu da, eta Larrañagak oso ongi baliatu da bera. Epa! Zabaletik atera du estrainoko gaur Larrañagak eta emaitza ona eman dio. Hotela Ester, sartu behar izan duan sak, ez du asmatu. Bai, oso frontisetik oso salida gutxiko pilotak dieok, nola erori zaion hor ikusiko da, be burue lurra otar izan du sartzeko. Asko erortzen dien pilotak. Larrañaga. Tokia izango du, sarearen ondoan pilota eramateko Larrañagak. Ondo, atzitik Iban. Manenea. Gainean. Ansaren pilotaka da, Larrañaga. Errebotera Antzak. Eskatu Juaneneak. Gurutzatu.
Larrañagak errebesez. Ea, Juaneneak zer egiten duen. Kemenek gainean, ez da iritsiko. 15. Bai, azkenen defenditzen pilota eman da ezkerpa eta ukitu eta pipareta perfecto eta jo, baina ja pasatako pilota zuen da. 8 tanto egin ditu orain arte Aldabek. 14 Imanol Lantsak. Larrañaga zabalean. Aldela tantoren bat zuzenean egin edo bestena tantoa euren alde jartzeko. Ondo sartu da Ansa. Baita Aldabere, haze pelotaka da joduen. Ez da iritsiko Juanenearena, meritua oraingoan aurrelariak izan du. Bai, ongi aprobetxatu do, da beste abiadura aprobetxatuz berake jotazo erraman, jota pintartera zin izan du eraman. Haulaseko tanto batzu berrituzke Aldabek, berak indako tantoak eta bere burukin konfiantza hartzeko. Lau eta hutseko partziala daramate Urdinek. Sake ona, dalekoa gainera. Larrañaga. Ansa. Larrañaga. Juanenea. Bote eskase egin dio Larrañagari eta bide erdian gelditu da 24 eta 16 hortxe etenda. Urdinek hartu duten bolara txiki hori. Ze bote? Ansakoak eta Juaneneak puntu bat eskuratu dute, 24. tanto egitearekin batera. 27 egiten bali dituzte. Bi lortuko dituzkete. Eta irabazi ezkero 4. Venga, bote, esen. Ja, ikusi binak, no? Larro. Ezkene kontan, eire birak. Hizo patatia, Venga. Venga, Piston sake hendik. Bai. Lano, jo. Ez bat egiten da. Pasa zialak onda, ez da izazta, gauneak. Larro, hostia. Seitanto egiten du. Bildurrupe. Venga, soltau. Venga, iba ekiketa. Kemen. Esku, pixat bort. Bai ba. Venga. Horretin ba. Seitanto egiten du. Venga, bat. Venga. Oidek, ez pentsautzea. Etxita, ez etxi. Venga, basti. Sake da gona, alde dut, ere eskura pelotetan. Bai. Uzonda, baina asko zute, Venga. Venga, Larro, sakatzen ozuna eta. Rebotea, ez da, kemen. Rebotea, bildurrupe. Artura eixo. Bai. Venga. Larro, Ahora tiene perfecta. Sakatzen tope. Diago ba labakak esanekoak entzun ditugu, Elena. Bai, eta zer dio Igor Sarasuak. hemen txatut, ondoan gorrien botileroa, Igor Gabon. Kaixo, Gabon. Bueno, 7 tantoz aurretik iritsi dira lehen erten aldira, orain tanto batean areagotu dute, handitu dute aldea. Ze esan handirik batu alduzu bigarren erten aldira? Bueno, holaxe segitzeko, eta pelotan zaila sorteko. Ben bila bildurrik gabe juteko, golpiatiatzeko eta eskerparetik guitzeko. Bereziki ikusi zaitu Imanol Ansari zuzenduta, ez? Ikuste eta askotan gelitu itela pelota etortzeko zaita, ben bila bildurrik gabe eta tiatzeko askoz minge joingo jolatan. Eskerrik asko ikusiko dugu, zagertatzen den azken txamponetan. Eskerrik asko. Bata, Lehen da biziko puntua eskuratu dute gaur gorriek, beste 3 tanto behar dituzte bigarrena lortzeko. Juaneneak atera du. Ansa.
urrutitik, jokaldia naite edo nahi gabe egin duen, baina kanpora joan zaio Bipareta. Defensa nindakoa, nik uste atzeaka eta ezkerpa eta hartu lehen tanto bat berdintxo izan du da eta tanto indo, baina guain etzen naita indakoa izango, salto inda eta atzeaka. Bai, lehenengo pelota politia emateu, danontzako, ona. Aztertu egin zaio lehen da biziko pilota hori, Aritz Juaneneari eta Urdinen zat, 17. Ez dute lehen da biziko Seia berria. Segitzeko berria. Asmorik, 6. pilota berria atera dute. Seigarrena denetan bajuna. Partidu hontan nik uste pilote bizibile estiola, aurrekotan moteleko dituen, igualateko azkeneko momentu. Beraiek ez, aurkariek atera dute. Partida oso aurreratuta dagoela gainera. Aurra. Juanenea. Bipareta Antsak, harrapatu Kemenek. Beste aukera bat gorrientzat bukatzeko. Mozten ahalegin du da. Juanenea ondo erantzun dio. Larrañagak, orain Antsa, aita honi ere Larrañagak. Kanpora ordea. 26. gorrientzat. Eta entzun diogu Juaneneari eta zer dan pelota batzutan bajuekin jokatzea komeni eta bestetan biziak ateratzea nahiago. Bai, eta gaina guain nahiko goiz bi pilota utzi die eta besteik ez da honen, askotan ibilitakoa baino nahigo izaten da berrigoa, bai sakatzeko eta saskin erresago pasatzen delako eta denatako. Baina askotan norberai komeni zaiona baino, kontrario komeni ez zaiona hobe izaten da aukeratzea. Erresto ona Aldabek, Larrañaga, Bipareta urrutitik egiten hasi, baina ez du behar bezala neurtu eta txapapera erori zaio. 27. tantoa Gorriek beraz, sailkapenean 9 punturekin daude eta 11 bukatzeko esperantzan. Eta nahiko etxita Urdinek, Tantoa beraiek menpean daukenen ez duen lortzen, da ja neozin gauze saiatzeko kapazia. Larrañaga. Antsa, kanpora. Oso zabalera urten dio pilota horrek. Urnietarrari. Oso tente, zeon, pilotan azpin sartu gabe, lehen Igorrek esan dio bezala deskantzugun, pilotan azpin sartzeko, hor ikusten da oso tente, bate gorputze sartu gabe, eta altura hortan ezkerpa eta joazkeo normalen kanpoa. Aldabek eta Larrañagak puntua txapelketako lehen da bizikoa lortzeko 24 iritsi beharko lukete, baina ez daukate lan erraza oraindik. Bai, la hostia! Tanto beharko lituzkete 5 orain. 19 eta 27. Igulan emezazpi da, Iban Larrañaga. Sake ona. Juanenea. Ezin izan du Aldabek sartu, ez eta Larrañaga pilota errebesez ikutu ere. Ze errestasunekin, atzetiken, bote eitea, eta nola hartu duen pareta, konfiantzakin zaudenen, hor zehark ikusten den, ze lasai eman dion, da non jarri duen pilota, 8 tanto egin ditu Juaneneak, lausak ez, beste peloteoan. Aldabe. Barruan, suertez. Berdin jauzizaken barruan edo kanpoan. Baina aurreko partidan ere gauza asko kontra izan zituzten Aldabek eta Larrañagak eta gaurkoan ere horrak joetan suerte handirik ez. Azken tantoaren bila Juanenea sakearekin. Larrañagak ezin... Bai. Barruan da eta tanto gainera. Kanpora joateko arriskua izango zuela
ematen zuen, baina begira, non egin duen botea eta nola... Bai, beste askotan bezala, motx gelditu da horre bai, partidu honetan asko gelditu die pilotarik motx, pilotatan. Azpirik nola bat sartu eta bipareta bat atea zaio. Larrañaga. Mira, segi. Banenea, aldabe, pasatzera Ansa, eta bai pasa ere. Bukatu da, bosgarren jardunaldiko lehen dabiziko partida, Ansak eta Baneneak pronostukoa betez, 30 eta 20 irabazi dute, aldabe eta Larrañagaren aurka, eta sailkapenean buru-buruan geldituko dira ordu betez, Ansa eta Juanenea 10 punturekin, baina Urrizak edo Goikoetxeak, ereien bikoteetako batek edo biek, asa egingo dituzte jardunaldiaren amaieran. Ezin bururik altxa, Gaztelu, Aldabek eta Larrañagak. Ez, hainbeste aldiz aipatu duen bezala, gaurre ikusi da, tantoak dominatzen zituen, tantoak ez zituen iten, eta konfiantza falta zaudenen, holaxe izaten da. Ezin Larrañagak ezin sakekin dominatu, eta dominatzen dunene Aldabek ezin tanto bukatu. Ezkerpa eta ukitu, saiatu batea eta bestea, eta bueno, pues hoi holaxe da. Saitu inbarko du eta pixkanaka etorreko zaio beran jokue. Eta beste aldetik Ansa eta Juanenea oso ongi, oso errex ikusitok pilotan, Juanenea sake gutzik kenduz, eta Ansa bere bizitasun hori aprobetxatuz, oso komodo. Asko behartu gabe irazitako partidue. Beste neurketa bat, faltako zaie Aldabe eta Larrañagari aurtengo erremonterin jokatzeko, baina erabat aukerarik gabe gelditu dira gaur, punturik lortu gabe. Ea, garaipena lortu duten biek zer dioten, Elena? Aritz Juanenea eta Imanol Ansa, zorionak dioi. Eskerrik asko. Bueno, nagusitasun garbia erakutsi duzu eta eroso irabazi duzu partidua, Aritz. Bai, partidu nahi esan. Imanol eta oso onge ditu gara, beraiek ez dute beraien eguna zan, zintzauntze jokun sartu, jokun ekimena gukera mandago, eta esan partidu uste bina isego, eta oso pozik iraduzuta. Imanol, hasieratik ikusi zaitugu jokoan asko sartzen. Bai, pixkanaka txapelketa honetan gehozta hobeto sentitzen nahi naiz, eta orduan ondo sentitzen nian sartu jarra, eta gaizki sentitzen nian gutxixio, eta ala egia. 15 bat tanto amaitu dituzu. Bai, Aritzek esan du bezala, behar geztia jokun sartu, nik uste Zabaleko sake horrek eragin handi jokiulak, kemenek errestuan ezintzunez errein, da orduan ni eskuko pelota harrapatzen ibili naiz, eta pare bat akatz kenduta nahiko ondo. Aritz, sakearen lehen helburua kentze omen da, eta tira, hortan masuki ari zara sakatzen, Bai, egia esan pareja honetan badak, nik nire lan zein den, gu bien artin imarra du sumato, nik egia esan dature ez diot hainbeste behitzen, nire lana aldikto hobena egiten saiatu, imanen laundo, eta nik uste gaur oso onga asmatu dutela, gero bera bigarren pelotazun mina hundi endula, horten artista da bera, eta nik ez dut oso esan dut txokoti sakatzen, ez dakit, orduan dakiten pixar hori Zabaletik dakit, eta Zabaletik nik uste nahiko onge inizena moldatzen, eta onge doier momentuz gauza. Zuzenean, okerrezpanago 5 egin dituzu saketik. Bai, onge. Ez dakit sake horiek txokoku bezala bali dute, nire etzeko bai, eta bigarren pelotuzeko nik uste min haundi ditzen dela Zabaletik, eta hola doien bitarten gauza ez aldatzei igual hobe izango. 10 punturekin, ordu betez bada ere, lider zarete, Imanol. Bai, lehenengo egunean ez zuen ematen ez, igual momentu honetan, puntu honetan nengo gineanik, baina ala tokatzea. Gaur gutzako garrantzitsua zian 4 puntu hoik, lasaitasun pixkat hartzeko ez lasaitzeko, baina bai, behintzat ikusteko puntu batzuk poltsa mazkaula, eta helburu horrekin etorri gal, lortu dut, eta aste hau behintzat polita. Bai, izan ere, hurrengo itzordua ez da xamurra izango, zuentzat, hain justu ere, guain ikusiko ditugun Urriz eta Zubir, izango dituzelako aurkari. Bai, gutzako xamurrez izango, baina behaintzako ere ez da xamurra izango, ikusia ja martxa hartu dela Aritzeketanik, eta hain horren beldurrik ez dakau, eta gu partidu guztik irazatako beha. Eskerrik asko bioi eta zorionak. Eskerrik asko Lina. Zoriontsu, bi irabazleak, eta berehala sartuko gara bete-betean, bigarren partidan, baina aurrez
estadistikei tartea. Hansak 17 tanto egin ditu, 3 pilota galdu, eta Aldabek egindakoak berriz 10, eta baita 2 atxere. Atzelariek, Juaneneak 8, Larrañagak 7, galdutakoak 3, Azkoitiarrak. Berreunda berrogei pilotaka da, 74 Juaneneak gehien, 71 Hansak, 70 Larrañagak eta 55 Aldabek. Ez da partida luzea izan, 28 minutu eta 29 segundo iraundu. Berehala, bigarren partida. Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. Gerriko Gorritz jokatzen ikusiko ditugu gaurko partida nagusian. Lehendabizikoan galtzaileak 20 tanto eginda gelditu dira, askoz ere emozio gehiago nahi genuke bigarren neurketarretan eta osagai guztiak izango ditugulakoan gaude, maila handiko neurketa ikusteko. Partida bat galdu dute irutik, Anderrek eta Endikak. 25 tanto egita lortu zuten, hala ere egun horretan oso atzetik ibili ondoren puntu bat eskuratu zuten eta aurrekoa eta ondorengoa biak irabazi egin dituzte. Ni gea pelotari bat zesta ia egunero jantzi behar degunak gaur bezala jokatu ahal izateko. Nik uste badazkagula kapazitateak bilek ondo jokatzeko elkarrekin, momentu batzutan badazkagu gure inseguridade horiek eta bildurrik entzeko nik uste dagoen baliabide bakarra entrenamentuak oso konstanteak izatea. Anderretani, fisikoki mutil fuerteak gea, oso entrenatuta gaude ere bai, eta guk fisikoatetikan errex aguantatze deu, eta hortz izaten da, ez tekniko arloa izaten da gehien landu behar deuna. Gaur ere Anderrek ondo lagundu dit, ondo elkar ulertu gea, eta hortan saiatu behar deu. Nire ustez gaurko partida zan txapelketako partidarik garrantzitsuna. Ja 3. partida jokatuta 4 puntu hauek lortzeak, ja 9ekin urrungo partidari aurre egiteko lasaitasun puntu batekin etorreko gea, ez? Zergatik, nola bat demostratu birgenuna, demostratu deu 9 puntu ekin. Arerio gogorrak geratzen zizkigu, Urriza eta Ezkurra bigarrena, gaur egun txarra aukiarren oso bikote fuertea dena, eta saiatu behar deu semifinaletara konfiantza hundiakin iristen, eta ahal izan ezkeo, Javier Urriza ez tokatzia semifinaletan, arek beti beste puntu bat emate baitio. Horixe izango da bikote guztien helburua, lehendabizi sailkatzea eta bigarrena salkatu ezkero, final aurrekoetan Urriza eta Zubiriren kontra ez jokatu behar izatea. Hortxe dituzue, gaur urdinez jantzita Javier eta Aritz, bitik bi partida irabazita, lehendabiziko egunean Segurola eta Azpiro sartu zituzten mendean 30 eta 17, eta bigarrenean ere emaitza berbera lortu zuten Aldabe eta Larrañagaren aurka. Beraz, nagusitasun handia erakutsi dute bi partidetan. Gokin nengon, pilotan kantxan disfrutatzeko. Eta txapelketan ongi sartzen denen konfiantzak elaundu iten daur, beste puntu batetik ganbeira jartzen za, ez? Bitik ganbeira zita oso ongi. Txapelketa honetzako aukera handi bat da. Aurrizak inogatzea placer bat da, ez? Disfrutatu iten zo berak inogatzen, pilota txarra denak kendu iten dizon. Gutxitan tokatzen zit Barrenetxean kontra jokatzea, elkarrekin debutatu ginen, bere kontra irabazteren niretzako motivazio bat da. Sake urdin, Aritz Zubirik joko du lehendabiziko pilotaka da. Hor dago Izuetarra. Ondo sartu da, beti gora pilota jota Goikoetxea 5. Barrenetxea.
Burriza hasieratik 8. kuadroan jarrita. Aurreratu behar baldin badugu. Eroxeago aurreratuko da, baina lehen da bizi lan egitea egokituko zaio. Kanto honetan bezalaxe. Lotaka dago latza izan da hori. Beste bat jotzeko asmoz. Espedorma ikutu. Iritsi da bai, baina ezin eraman Barrenetxea laugarrenak. Bai, bueno, partidu irikie. Nik uste Urriza ikusiko dula, zuk esan bezala 8 kuadro, 7 inguru hortan. Eta Goikoetxea eta Barrenetxea saiatu beharko duela Urrizari kentzen, pasatzen, da Zubiriri gehiago zehatzen atakatzen, oain Zubirire oso ongi jokatzen nahi da, eusten nahi da, sakea eta reboten oso txukun, da, bueno, partidu poli bat ikusteko esperantzakin behintzat. Zirua pare-parean. Zubiriren sakea, pasa izango dela iragarri du Urrizak, asmatu du, baina ez da askogatik izan. Baztertu, ondo baztertu du. Zakea. Venga, guain, Zentimetro batzuko luze xamarra izan dela. Hostia! Erra izan da hau. Zubiri gutzi Urrizak. Erki, jetxi. Eta zer egin dio pilotako rendikari. Ezkerpa eta ukitu dunen efektu hartuko zunda paretalde hartu, normala ez da, Barrenetxea pixkoa zabalduta zeon, ustez gehiago ateako zelako, baina Barrene indo bai. Venga, saki hartu berdeu, Venga, Ander. Sake hartzeko lehen da bizi tanto egin beharko dute. Horretan saiatuko dira buru belarri. Goikoetxea eta Barrenetxea sake hon atera du Zubirik. Hortxe izan dezake Anderrek iristen bada. Ez dio denborarik eman. Barrenetxea. Errebes ez eraman du Urrizak eta zeutxa egin duen gero Goikoetxea. Ezkerpan eta ukitza joan da, nik uste garbi-garbi, Gaina Barrenetxea berak esan dio ukitu, baina saskin sartu dein. Takoa jo garbi-garbi. Lasai, Ander, lasai. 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 Venga, animo, Larregaingo ordezkariak dira Urriza eta Zubiri eta Oialume Zarra den izenean jokatzen ari dira Goikoetxea eta Barrenetxea sake ona Zubiri berriro. Atento, Goikoetxea. Urriza. Barrenetxea. Venga, estoy. Si quieres. Bótale, tranquilo. Oso atzera etorrita Urriza. Barrenetxea gaurre hartu dio Goikoetxeari, baina hala ere ezin pilotarik eman. Venga, Lau eta huts. Dika. Bai, hor iskoat leku egalduta bezala ibidea, tanto-ontan, Barrenetxeare asko aurreratu da pilota hartzea, baina nik uste Juan Carlos Intxauspek aurreko partidu baten esan zion bezala Goikoetxeak asko ze aurrego jokatu beharko lukela, Barrenetxea bezalako atzelari bat izan da, segi pilotai eta besteke bai pixkoat deskonzertatzeko edo nerviosoi hartzeko, pilota guztin bila joan. Zubiri. Ondo ari da sakatzen. Barrenetxea. Atento. Zubiri. Ez da ondo jotakoa izan eta kanpo alde egin dio oraintxe. Egin dute kantoa eta sakea ateratzeko aukera. Barrenetxea laugarrenak. Ha quedado un poco. Ander. Are hartzeluz. Venga, opa, Aholku emailea. Sí. Eta Juan Carlos Intxauspe. Gorriena. Venga, indica, venga. Venga, a ver si pillamos pronto el saque otra vez. Venga. Ander, eskerpa etea, Vea. Angulo harrapatzea jun. Lehen da biziko sakea izango da Barrenetxea laugarrenarentzat. Seigarrengo pelota, iritu zait pelota arintxoago bat, gustatu zait, eta nik uste partidari hasiera emateko bosgarrengo pelotarekin emango diotela hasiera partidari. Hitza bete du, Barrenetxeak lehen da biziko aukera baliatu du, saskitik pilota hori ateratzeko, eta lehen da biziko pilotaka da, tanto bihurtzeko.
Eta hobeki ez da basteik, esan bezala. Ander albalima lauko horron harrapatu berde gaire. Juan Carlos Intxauspe. Eskura izan du pilota Urrizak, baina ezker pareta gehiegi eman eta gehiegi zabaleratu zaio 3 eta 4 errestoan utxe egindakoa. Vete sin miedo, venga, no le esperes. ¡Zuk! Altura, Ander, altura. Atento. ¡José! Ven. Estoy, Atento al aire. Venga. ¡A pared! Venga, defendi you, sella. Altura. Va. Beris. Boixino. ¡Aire! Soso. Kantoa urdin, aztertu egin zaio Barrenetxeari. 12 pilotaka da jo dituzte guztira. Eta ez dituzte gordiek urdinak harrapatu. Venga, konfiantza egin Ander, Saki hartuko dugu, Venga. Bai. Ander cruzatzea pelota, A ver si me pongo. A ver si me despierto un poco. Beraiena. Vale. Pixua, Beraiena. Hau, Ander. Lehenbiziko pilota bizia, pilota fuertea da. Ni uste janto asko jokatu dituela pilota horrekin. Hausten espaldin bada bai, lehendabiziko partidan gertatu da. 2 pilotaka da jo eta pilota bada hautsi egin dela. Errebote zaila ere mandu Zubirik. Hortxe du Urrizak nahi duen egiteko pilota. Pareta luzea, indartsua, hor erki hautsi dio Goikoetxeak, zail jarri gainera. Eta aukera Anderrentzat orain. Erasoan Gorriak. Barrenetxeak errebotera bidean pilota jarri. Asko zabaleratu da, eta suertez egingo du tanto Zubirik. 6 eta 3. Nola izaten den, Zubiri bazpadare hortzeon, da luze xamar Urrizak gelditu eta ze tanto atea zaion. Eskature bai, erne ondu da oso, eta bida. Partidu hasiera hontan Gorri ikusten ditut pixkoan leku ezin hartuz, biek nahiko nastuta, oso aurrea joan ez, bai endika, eta Anderre bai aurrea, batzutan aurreagi, gero atzea, eta ez lekue galduta bezala ezinen. Pelota ederra Urrizarentzat txikitzeko, ondo iritsi da Barrenetxea atzetik, beste pilotaka da bat Urrizak, oraingoan ez. Zeri pilotaka da jo dituen, haze tantoa 3 indarra. Horrenko ematezin bipa eta batzu bat, barru bat, ezin hobeto. Ander, sartu aide, sartu. Venga. Lau tanto egin ditu Javier Urrizak, oraindik estrenatu gabe dago. Bere estadistika laukitxoa, Ander Goikoetxea, sake hona dau, luze egia. Bien. Ondoen orain arte. Venga, sake hau aprotxatu ez dugu, Horretan ari dela, esango nuke, sakatzen. Oso ongi sakatzen, kentzen da mina ite gaina. Eutsi Zubirik. Goikoetxea. Ezker hor nahi ikutu, baina ez da eraginkorra izan pilotaka da. Barrenetxeak indartsu. Ez da iritsiko Zubirirena. 4 eta 7. Beti, Ander, bildurrik gabe, Erdia ez bota, bipa eta zabaldu. Bildurri gabe, bota, bipa eta ondoakak bota, bildurri gabe. Eskubiko txapa, leheno esan diate bezala, ez erdia eta bota. Bestela, angulu harrapatu, gaur humedade asko zeok, eta paetetik asko jute pelota, Osea que... Venga. Zuko latokile jabe jazu, segi hor, haupa. 80ko hamarkadako izarra ondienetako bat, Juan Carlos Intxauspe hori otarra.
pilota polita da, bizia, ez igual bat eta bia bezein beste, bino pilota polita baita ere. Ba. Barrenetxea laugarrenak aterako du 6. pilota horrekin, hau ere luzeegia, ondo bideratutako sakea zen, horma oso gertu pasadu. Atento aurrea, Ander, aurrea, atento. Haide lauko arron harrapatu behar ditu, gorko jodiek. Opa, Javi, venga. Ba. Ander askorik gabea izan da, baina Urrizak ez du sartzerik izan. Ez eta Goikoetxeak ere. Urriza. Pasatera joan eta ia lortu du. Azze, espinkada jo duen endikak. Garra pilotazoa, pasatzea tirado eta baita pasare. Ez da erreixa Urriza pasatzea, Bildurri gabe. Berdinketarik gabeko partida hasiera dugu. Oain bezala. Urdinak nagusitzen, baina alde txikiarekin. Ba. Endika Barrenetxea. Endika. Lehen da biziko sakea luze, atera du aurreko tantoetan, baita orain ere. Venga. A ver, gestu hartze joten. Atento. Tanto lortu ditu sakez orain arte. Ba. Goikoetxea. Lantzaileak zubiri bentzat. Eraman. Pasatzera orain errebotera. Ez da erraza izango aritzentzat. Oso gertu zegoen. Pilota lurretik eta toki askorik ez pilota jasutzeko 6 eta 7. Jo bat, gaina zure pelota zu horrekin. Hoi da. Hoi bilatu, Venga. Mucho, Ander. Hoxe inbarrauka, gorrik, Aprobetxatu, Anderrek lehen esan du bezala aurrea tira bere burue, alden guzie, eta besteke nervioso jarri. Eta zubirike saiatu barko do kentzen gehiago, Barrenetxea atzen eukita, Anderrek aukera hori badauke. Ba. Berdintzeko bigarren aukera Barrenetxearen sakea ona da. Erki atera du pilota hori Urrizak, Zubiri. Nahiko egin du. Goikoetxea, berriz ere gurutzatu eta atzera. Defensa lana ona Urrizarena. Barrenetxea, Urriza, azetikitaka bi oilarren artean. Venga, busca aire. Errebotean Zubiri. Ez da iritsiko, eta lehen da biziko bategitea markagailuan hause, Zazpinakoa. Oian da niz Zazpin. Denboa guztin presioa. Bai. Eta Urriza bote pronto, bote korri garrapatza gehiago, zu perfecto. Sailkatzeko ez dirudi bibikote hauek arazo handirik izango dutenik, baina hala ere tentsioa somatzen da gaurko partidan, Bai, nabaritzen da, eta tanto hau oso nabarmena izan du da, Urriz da defensan, zazpiterri 8, eta Barrenetxea piloteri soltatzen, da azkenen rebotea atea du, eta Zubirik tako ukitu do, da rebotea ez zuen zailea amateko, baina ez da ongi sartu Zazpin da horretik, ez da eman. Hau ere, pasa. Lehen dariziko sakearekin arazoak ditu. Sartza da, tantoek. Mendikak neurri hartzeko. Bea. Bai, ez zinen dabil. Venga, atento. Aurrea. Ba. Barrenetxearen bigarren sakea. Hau ere, pasa izango da. 8 eta 7. Sakatzaile batzen eta txarra hoxe da. Hainbeste sake pasaitea, ze bigarrena aseguratzea egon bardo, eta guain berriz bi pasaitea, eta bera deskonfiantza horrekin ezin dio sakeri behar bezala soltatu. Kontuz. Goikoetxeak, erresto ona, asko behartu du Urriza, eta biparetak ero egiterako garaian ibilita. Bastante has hecho. Una más. Venga, Lentzio lehitu jarretorrea. Bai, eta batez ere, hola jokuzkanpo harrapatzen zunean, oitan mantxo bota. Eskua bote egin eta denboa da honoitan, oitan bizi, baina hautan kolokatziakin nahikoa da.
Venga, Ander, segiola, konfiantzakin. Animo. Bai, hoi arrazoi guztiak hortan. Hola bilatu. Oso ongi bilatutako Eta pilota. presi gabe. Rimuakin. Venga, sake hartu berdeu, Ezker eta pixko bat ukitu ezkeo nahikoa, ja. Zubiri, Goikoetxea. Berriz. Beste da. Ote egin araziz, Goizuetarra. Barrenetxea. Vale, atento airea. Zubiri. Urriza. Garrotik egin du jokaldia eta nola edo ala sartu behar izan du Urrizak. Libratu du horma. Errebotean endika. Zubiri, onde bitxi da. Eskatu Barrenetxeak. Enmatera eta nola eman duen gainera bi entartean pilota jarrita. Ez da iritsiko. Zubiririn errebotea, azer pilotaka da jo duen Barrenetxea laugarrenak. Eharra, pilotaka da, etzen erresa hortiken pasatzea, Nika saki hanketa, Aurreneko sakia. No veas, no estoy viendo el juego, la hostia. Oso ondo, Ander, oso ondo. Horra aurreko bilatu ditu. Perfecto, Nika. Guria. Eta gero Zubi reboten motxamarro ez dakiz zaiden gelditzen, eta horretik goiti bera erortzen zaizkio pilotak. Piskoat punte goraxio jarriko baluke eramango lituzkioik. Baina hor ikusten da, motx gelditzen delako edo, punte bera jartzen do, eta ez da frontixea jartzen. Barrenetxea, horrengoa etzen pasa izango eta Urriza sartu da. Goikoetxea. ¡Hostia! No sabía por dónde venía. Pero ya le daba. Pero ya le daba. Venga, Berriro jokatu beharko dute, buelta eman dute. Ez dagoa dos. Urriza erabakiarekin. Venga. Sake hori, indika, sake hori. Venga. Venga, aixi bat. Geldik, favorez, geldik. Barrenetxea laugarrena. Goikoetxea. Zubiri, atzeraka joan behar izan du ez baitu ere, pero Urriza utziko zionik. Bederatzigarrena, berriz ere, bibikoten topagune. Oso ondo de Ander. He perdido la pelota, he vista. Yo no sabía dónde estaba. Estamos los dos pajillaos, copón. Hirugarren berdinketa jarraian. Ega, zentratu sakiakin, Ega, botia ondo inda. Ondo aia, sendika. Ander. Amargarren tantoaren bila. Bibikoteak sakea, Barrenetxea laugarrenak. Orain arte zuzenean, bi tanto lortu ditu. Ba. Atera du Hernaniarrak. Urrizak erantzun. Goikoetxea. Aztertutako pilota atera du Endikak, Zubiri, ordu Goikoetxeak sartzeko aukera. Ondo Zubiri. Barrenetxea. Bipareta barruan izango da eta denborarik ez Urrizak iristeko bikaina. 10 eta 9. Oso ongi jokatzen gorrik, momentu honetan, eta gaina nik uste velozia geixioa idela sartzen, eta pixkat urdin eta euskala lekuz kanpo. Eta gero egiela ere bai, esan behar dena, Urrizak pilotak hartzen dituela aukera, eta ez da guantiken saiatu jugada bat egiten, eta falta zaiola puntu hoi, Oso ondo, segi, Partidu asko oituta dago gola irabazten, baina gaur igual zehozte gehiago inberko da. Zazpi tanto egin ditu Endika Barrenetxeak, estek baino gehiago.
Eta berria, bigarrena, ateratzeko asmoa du Endika Barrenetxeak. Bi zenbakia duen pelota iritu zait, saskian dagoen pelotarik onena dela, oso bizia da, pisua ere oso aproposa dula iritu zait, kosturak ere oso ondo dauzka, baina pelota hori aprobetxatu behar dugu ere bero-bero gaudenean. Berote dira nunbait eta atera dute, aurrez prestatu duten moduan pilota, Goikoetxeak aukera ona du bukatzeko. Ipareta luzea, Eutsi Urrizak. Ander, ondo, hanketara Urrizari, beste bat izango du Urnietarrak, hau ere ederra doa, hau ere jaso, Urrizak, hirugarrena errebotera. Urrizak berak eramango duela ematen du, asmatu du defentsan hirugarren aldiz jarraian, laugarrena. Urrizak berak eta zaldu bera bukatuko, Ipareta bota eta bera bukatu, hau tantoa. Jokatu duen Javi Urrizak lehen da bizi hiru pelota zail oso zail eraman eta aukerarik txikiena izan duenean bera bukatu txaloak alarretan uru indarrari. Bai, ikaragarria tantoa, defenditu, latz eta gero gaina bera bukatu. Eta nik uste berare konturatu dela, ezker bat aukitzen hasi barra aukela, ze zuzen jokatuta gaur zaila daukela. La anterior. La del, sí. La 6. Pero la anterior de ellos. ¿Eh? La anterior de ellos. Sí, la 6 de ellos, la 6. ¿Sabes por qué? Hay que hacerle votar. Esta es la que más vota, ¿eh? Pero la otra está muy buena para ti, venga. Sella. Es Auchinek, se ha roto, la 2. Se ha roto. Javi, ahora, venga. Saque largo, ¿eh? Ander Goikoetxeak aipatu du. Ellos, Javi, la 2, Erreportajean Urrizaren kontra askotan gutxiago setituzela bat frustrantea dela sarritan. Eman eta bat gehiago jo behar eta nik uste horixe etorriko zitzaiola burura. Hori esan zuenean horrelako tanto bat bezala gertatzen denean, etortzen direla mamu horiek burura. Bai, tanto izan du da horren argazkia, perfektoa. Laugarren tantoa, laugarren berdinketa jarraian. Zubiri, ondo jetxitakoa. Oso bote txikia egin dio Barrenetxeari, 11 eta 10 urdin. Asko erori da pilota bai, gaur ez dakitzeatik, igual Juan Carlosek aipatu duen bezala ume, disente da olako, ezkerpa eta hartu iten duen pilota, baina frontisetiken asko eroitzen die. Saki hartu berdeu, Zubiri. Goikoetxea, Urrizak, barrura, luze. Zubiri. Asko! Barrenetxea, ies egin dio Zabalera. Asko ematen ari zaio gaur pilotari, Barrenetxea. Bizi ateratzen zaio gainera pilota. Urriza pasadu, behin baino gehiagotan atzetik, oso atzetik. Baina arrisku hori dauka ezker horma. Harrapatu ezkero. Bai, eta gero emandako postura horrekin, oandik jo, ez azpitik eta ez goitik, kostadutik jotako pilota zen da horrek arrisku hoxe izaten da. Ondo jarritako Urrizak. Atzerak hazi joala saiatu da, Goiko. Ezin, 13 eta 10 lautanto jarraian egin dituzte orain larre gaingoek. Saker eston angulua jo. Atzea. Venga, ontan egin behar dugu, venga. Saker eston atzea. Zubirik atera. Sartu egin behar izan du Goikoetxeak, aiztutu egin behar pilota hori atzean Barrenetxeari. Zubiri. Eskatu Barrenetxeak. Baina baztertu egin zaio eta aukera orain Urrizarentzat. Ez duera bat aprobetxatu. Hendikak bai, nola pasaduen orain ere. Zubirik rebotea eraman. Baztertu Hendikari. Gazi. Pasa egin du Urrizaren pilotakadak Barrenetxea 14garrena.
Meritu handiko pilotazoa, defensan, bote korridon, eta nola sartu duen Saskin, eta nola erain dion, Azkenen Barrenetxea gainetik pasatzean, jo. Horrek urrizako ise daude. Arimatzea. Horze zail ezen pilota hoi, eta nola bote inazi dio. Zubiri. Ixe eskatu dio Intxospek, angulua bila dezala ezker hormak mirristarazi dezala pilota. Nola jutan, eskerpa eten, Beako haiditu giten, arrimatze, umedaia handia zeok eta arrimatzen haiditu paetea, orduan Nik ez saiatu. pelota batean nahi, baino hobeto egiagu motelakin behaiek baino. Bosta da, bere pelota da berez, baino behaiek hobeto egitea bizionekin. Aurrea jutezean nian kontuz koordinazioak, ikusi zuleno binetan nola hartu zuen eta okertzea eta utzi bestela. Pelota aterako dute eta entzun nahi nuke, Hendikak partida aurretik esan dagoa. Hendika eskerpa eta hartze bau paetetik jungoek. Bosta. Bai. Bosgarrengo pelota iritu zait 6 pelotetan motelena hori dela, eta nik uste hori Javier Rodrizantzako pelota proposa dela, así que ez dut uste nik gaur pelota jatako detenik. Oso Entzun duzu, Gaztelu zer esan duen pelota hori zut uste aterako duenik, baina entzun diogu, zer esan dion Anderrik pelota motelarekin hobeto gabiltza eta begira. Eta hoi ongi da, hoi irakurketa hoikin inbardia, partidun zehar gauzek aldatu iten die, eta konturatzen balimaza, zuke tanto gehiago iken aizala, min gehiago iken dozola peloteoan da dena, aprobetxatu inberda, eta naiz eta aurretik esan ozton ez dozon uste horrekin jokatuko zola, den esan duna, kontrariontzako txarro badima guretzako hobe, berakin segi. Hoi gerabaki onak iduitzen zaizkit. Barrenetxea, aurrean zain, Urriza, baina ez zuen zai egon beharrik, gehiegi arrotu baitu pilota Hendikak eta Goiko koltsoira bidali. 15 eta 12, lehen da biziko atxeden aldia, oraintxe egingo dute bibikoteek, pare-parean joan da partida, lau berdinketa izan ditugu jarraian, 7, 8, 9 eta 10 tantoetan, baina gero ies egin diete, baina aldea oraindik ez da ikaragarria 3 tanto. Gainetik dira Urriza eta Zubiri, 15 eta 12, lehen da biziko etenaldira iritsi direnean. Azkenik hortan de hartin zaskun, Azkenik hortan de eskun hartin pelota baino. Bai, baina ez dut gerain. Después del tanto que habéis hecho en ese 10, la confianza ha crecido. Ha sido un tanto maravilloso. Nos falta un poco de activación al principio, pero eso no tiene vuelta de hoja. Eso ya... Importante, no estamos... No, pero estoy desencanchado, no, o sea, no siento la bola. Perdona, sí. No, Javi, por favor, desahógate. No estamos aprovechando bien el bote para hacerle daño a Hendika. Hendika se está vaciando en cada pelotazo, se está cansando, hace muchas pasas. Tenemos que aprovechar, tenemos que darle más ritmo al partido y más altura. Lo tiene un poco demasiado presionado lo tiene a Goiko y está Goiko estático, no va a 2 paredes y está muy estático. Entonces tenemos que aprovechar para hacerle daño a Hendika una pelota muy viva. La de ellos era cojonuda, pero se ha roto, ¿vale? Vamos a sacar la que más bote, la que más daño le hagamos. Y hay que tener más continuidad jugando o por pared o a 2 paredes, pero dándole altura. En raso, a Hendika no le hacemos nada de daño y está fuerte y le suelta. Cada pelotazo se está vaciando. Se va a cansar, pero hay que moverlo. Y hay que seguirle presionando a Goiko. ¿De acuerdo? Hay que seguirle presionando a Goiko. Tú dale un poco más altura y muévete un poquito más rápido de pie si puedes. 2 o 3 pelotas no has gozado. Estoy porque estoy parado. Pero eso, muévete un poquito más de pies. Y lo demás en la misma táctica. Dale un poco más altura, un poco más muñeca para que le bote y arrimar. Para que cuando Hendika esté en pared, restando, tú vayas para adelante. Te da tiempo y ahora ya estás activado, estás ya para jugar, Javi. Tienes que tocar más pared cuando tengas fácil. Al rebote, ninguna. Pero tienes que tocar más pared. Le haces mucho daño. En defensa estáis fenomenal. Muy bien. Ahora tenemos que irnos intentando hacer un poco más jugada.
pero tampoco te hace falta arriesgar mucho. Si la ponemos a medio frontis, botando en el 6,5, que lo hacéis fácil, sobre todo tú desde atrás bastante haces con devolver los sopapos, pero tú de adelante puedes a medio frontis cruzar al 6,5, no importa que devuelvan, tú ahí, y de vez en cuando tocarle pared, porque has tenido más oportunidades para tirar a dos paredes. Bueno, eso es Guk dominatu inbierda, eta pelota bizi ibili. Beraiek defenditu dezatela, Venga, hau bat, Sake hori, a ver, horren sartzeiken, Venga, bai, porque pasa egiten ez, da gero bigarrengon, baina guain ikusiek eta pizka hartzen den jata tiru ezera gutek, aldin inberkoik, venga. Juan Carlos Intxauspe entzun dugu arestian, lehentxeago Sebe Arzeluz. Zer dion... Bai, eta bere mutilak aurretik doaz markagailuan, baina topatu du zer esana, Sebek. Sebe, Gabón. Gabón. Bueno, decía que van por delante 3 tantos, pero ni todo. Les has dicho muchas cosas, les has dirigido y les has tratado de corregir y de activar un montón. Muy bien, Elena. Desde fuera se ve, el oxígeno está al 100%, el mío, el de ellos no tanto, y desde fuera se ve muy bien las virtudes del contrario y sobre todo nuestras carencias. Nosotros podemos jugar más y Endika difícilmente, porque está vaciándose en cada pelotazo, está consiguiendo grandes tantos y grandes pelotazos, pero se está vaciando y no estamos aprovechando el que Goiko está un poco demasiado presionado y muy estático. Entonces tenemos que aprovechar dándole altura en el frontis para hacerle daño a Endika, porque Endika es el baluarte, el principal jugador de la pareja contraria. Tenemos que obligarle más. Acabo, va a empezar y el material el de ellos. No es. Le he pedido, pero ya se acaba de romper en el tanto anterior. Se ha puesto muy buena la de Endika, la de los rojos, pero ya se ha roto. Entonces no hemos podido sacarla de ellos. Es una pelota viva y nosotros también podemos aprovechar si le sabemos aprovechar en el frontis botándole delante de Goiko. Vamos a ver qué sucede. Es que ricasco se ve. A ti, Elena, Zuri. Bikaina izan da Zubiriren aurrekoa tanto eman dio, bigarren honi erantzuna Goikok. Buskale! Zubiri. Botea eginarazi, Barrenetxea sartuko da, 7. kuadro parean. Urriza. Goikoetxea, bote ingo die biei eta tanto. Bote txarrera joan zaie. Oso txarrea, eta hortzeon, ez dulako saskin sartu baino. Harrigarri, Urrizan ontzeon, separaketan zeon. Oso atzetik emandoleno, eta guain ja behatzin zabalitzeon. Eta Goikotxea jotako bilota, aldeindako pilotat izan duela, Baina igual du, gu ondo aigata. Bosta. Horra alginen, bai? Pelota bizi ateratzen ari dira urdinak, pelota motelenak, gorriak. Amairu eta 16. Arnetxeak lehen dabiziko sakea sartu nahi du, pasa dezente egin du orain arte. Ba! Hau bai, ondo sartu duela. Atento aire! Zubirik eutxi. Goikoetxea, ondo gurutzatutakoa, oso ondo. Tanto izango da. 14 eta 16. Oso ongi bilatutakoa eta gaina gero ezkerparetara. Ez da oso egoki joan, baina ezkerparetan sartu ezko distantzi hortatik dena lekuz kanpo harrapatzen dio. Venga, Ander, sinistu, Bai, entzuk eskudio. 180, dirua urdin, Urriza eta Zubiriren alde, baina oso parekatua doa partida eta hala izango den itxura. Hartu diogu aspaldi. Atera da pilota ezker horma ikutu ondoren, ezin Zubirik. Hartu! 15. Eta sakea nahiz da oso motza izan, oso urrutitorri da atzen, Erreboten sartu da. Aire harrapatzeko, horre jotzeztun bezala, como un tiro aurrea, are presilua sumatzeko. Venga. Azken berdinketa 10. izan da. Oraintxe dute berriro bat egiteko egokiera. Barrenetxea laugarrena, sakez lautanto orain arte. Urriza. Vale, defenditu zazpila. Gurutzatu Zubirik. Urriza.
gehiagin jetxi du pilota, Amaseina. Zazpiko bera. Beti bera. Ez zegoen, bere buruarekin gustora entzun diogunez Urrizari. Eta horrelako pilota gutxe egin da. Pentsatu eso du. Vamos. Tenemos que ponernos a la pelota. Joder, chico, hostia. Venga, sigue, que es igual, venga. Bai, ez zula sentitzen pilota, aipatu doleno, egondu dienen, deskantzun egondu dienen, da guain, esan do garbi, gora apuntatu dula, eta bera, jontzaiola pilota, ez da bil gustora. Atzera Urrizak, asa egingo du orain ere Barrenetxeak, azze pilotakada jotzen ari da gaur. Oso errebote zaila eraman Zubirik. Barrenetxea. Horrengo ez du pasako, Urrizarentzat aukera agintzen hasteko moduan. Zubiri. Urriza. Erra dau. Ondo, endika. Ipareta luzea, tanto. Amazazpigarrena. Hortxe zegoen, baina oso azkarretu zeio pilota gainera. Bai, eta inberra auke Urrizako, aukerakoa dunen ezkerba eta ukitu barra dauke zindo defenditzen egon den moduzin, da tantoa kontra ninez. Hanketa junaiz botatza baina eskua. Venga, aupa, venga. Dale más altura, que queda ahí el 4. Está vacío. Oso ondo aizate, oso ondo. Venga, saque a Betty, saque a Betty. Venga, Aurreko tantoen ere ikusi dugu, Barrenetxea jotako beste piloteka da ikusgarri bat, eta Arzeluz esaten ari da, indarruzten ari dela, ez dela osorik iritsiko bukerara ikusi egin beharko da, baina egia bai desgaztea handia egiten ari dela. Bai, soltatzen ari da pilota eta egia da mina idelaiten, eta meritu handikoa Zubirik eraman duen rebotea, lurrea salto egin da, oso zaila zen, da urrutik elitu zaio gorputzetik eta nola moldatu den, eramateko. Berriz ere ezker horma ikutu du Urrizak. Barrenetxea Urrizak zuloa badakindun dagoen eta hor saiatu da pilota jartzen. Eta ezin orain Goikoetxeak. Aurreko kamara babesten duen kutsatxoan jodu pilotak bete-betean. 18 eta 16. Eta ikusten da, geixio moitzen nahi dela guain Urriza, Nola gelditu den. Kutsa babesten duen Beira, iztala kontuz, erabakirik egin gabe. Pelota barruan gelditu da. Para que no se desconfíe. La que llegas tú mejor que él, pero la que le va a dar él, tú dale confianza, dile aire, ¿vale? Venga, Aris, aupa. Barrua. O boteitea, o pasatzea, baino barrua. Politxe, kamera grabadutakoa, Bai, baina berriz ere, jarri egin berria. Beritz! Berriz. Gertatzen dira horrelakoak. Hemen bi bunker dauzkagu, kantxan, bata aurrean eta bestea errebote inguruan. Horiek ere kristalarekin babestuta daude, solo horiek dira, baina bete-betean joezkero. Buskatzeko arriskua, edo zartatzekoa. Kasu honetan, buskatu egin du. Ander. Hemen 8 eta 16. Tantoa urdinek egin dute. Partida 30-era. Eta ikuskizun dago oraindik nola banatuko diren gaurko puntuak. Irabazleek 4 jasoko dituzte. Eta galtzaileak Javier, apa! gehienez ere punturik gabe geldituko dira 17garrena egiten dutenean. Gurriek 16 dituzte, beraz, beste bat egitakoan arriskuz kanpo egongo dira alde horretatik. Zubiri, ondo jetxitakoa, gaiztotu egingo zaio Goikoetxeari aukera Urrizarentzat. Luze Orman, ondo Goikoetxea. Aukera orain berak. Beharki jarritakoa, konto. 17 eta 18 Goikoetxearen tanto ona. Bildurri gabe.
Segio. Venga, saque hori, Venga, botilla ondo in. Venga. Ondo ahí, Sander, ondo. Valiente. Guria. Oso inazten du da, pilotazo hoi, non gurutzatu duen, ezinezko izan du da Zubirintzako, baina gaina velozia handia sartuta, eta Venga, ba! Goikotxa dire konfiantza emango diolako pilotazo batek. Euren pelota eskatuta, boskarrena. Ba! Barrenetxea, sakean. Ona erantzuna oso ona. Onde ba? Sartu bai saskian, baina zabalerako bidea hartu du. 19garrena. Ondo. Larrerango bikotearentzat. Javi. Aupa, Aritz, aupa. Ander, bildurri gabe, Javi. 11 tanto egin ditu, Urrizak. Iria balima sartu. Venga, bestia. 9 Barrenetxeak aurrelari honena eta atzlari honena aurrez aurre gaur. Venga. Pa. Aritz Zubiri. Aire. Xikitzera joan da txaparen gainera Urriza. Defentsa ona Goikoetxeak. Oraingoan ez du asmatu Javik. Atzerakadoak io pilota eta ezin. 20garrena. Urdinentzat 20 eta 17. Eta guain defentsan indako tantoa, Urrizak eskura eman dio, eta Goikotxa velozia sartu dio, eta gera erdi botela esterren emandako pilota, eta alde indakoa, eta defentsatik tanto bat atea. Zubiri. Sartzeko asmoa zuen, baina utzi egin dio azkenean Barrenetxeari Goikoetxeak. Goiko txapa konturatu da, saskitik atera orduko pilota hori gora egizi joakiola. Puedes, Javi, puedes. Venga, Indica, venga. Que sí, venga, vamos. Lau, tanto aurretik orain. Urriza eta Zubiri. Venga, sujeta tu pelota. Zubiri. Zenbakietan ez da ikusten. Saketik minik egin duenik, baina asko ari da kentzen aurrelariari. Eta egoki ikusten, urrengo pilotaka da, Urrizari txikitzera orain bien tartera. Iritsi bai, baina potea kanpoan egingo du. Bolada, harrapatu dute urdinek. Bai, eta ez dakik gero ze gertatuko den, baina iritze zait berdintzera edo hurbiltzen direnean gorriak beste martxoa sartuta urdinek aldegin egiten dutela. Lehen ere bederatzen eta 10ean berdin dute egon dira eta tanto batzuk erreskan egin eta 10 eta 14 aurreratu dira, 12 eta 15 gero eta lehen eten alditik bueltan ere 16ean berdin dute egon dira eta gero berriz ere tanto boladatxoa lortu eta berriz ere aldetxoa lortu. Zaki hartu berdeu, Venga, tanto bintea jun, 10 tanto egin dituzte bigarren pilotarekin urdinek. 3 gorriek etekina ateratzen ari dira pilota honi. Javi eta Aritz. Ea bigarren etenaldira bidean zenbat tanto jokatzen dituzten. Eta markagailuak zer erakusten digun une horretan. Barrenetxea. Ezin. Normalen kontra zegoen Zubirik jautzi egin du, saskia zuzen jarrita, baina ezin. Arra pilotazoa, azpi-azpitik hartu eta pareta bilatuz. 3. Venga, intermedia, Venga, institutu hortzak eta, venga, venga, tantoka, jun, La 3. Es más seca, Al principio es nada. Hirugarrengo pelota, lehenengo pelotaren oso antzekoa da. Bigarren pelota baino pixkat baju editu zait eta baita interesgarria hasiera batean erabiltzeko. Ez du hasieran atera, beste pilota batzurekin gustora aritu delako Barrenetxea. Baina, orain bai atera duela eta zersakea gainera. Eraman Zubirik. Tokia badauka Barrenetxeak, sarea ikutu gabe pilota jotzeko. Goikoetxea, errebotera doa. Urriza. Ez! Atento, Zubiri. Harrapatuko du,
Hau ere, emandakoa, Endika. Zuloa zabalean dago. Defentsan beste pilota bat. Bipareta bikaina Barrenetxeak. 3 pelotakada behar izan ditu bukatzeko, baina bai dotore bukatu ere. Egarra tantoa, nik uste gaina ja azkenen erdi desesperatuk, ja dena eramaten dio eta eraman, eta soltatu diola ezkerpareta ukitzea eta oso ongi eta zaiola. Tanto egin dituzte orain Goikoetxeak eta Barrenetxeak apur bat gerturatu zaizkie aurkariei. Barrenetxea sakatzera abiatzeko prest. Ba! Urriza. Ordu, Anderrek. Urrizak eraman. Anderrek bipareta erdialdera, Zubiri ondo. Sartu beharra zeukan Goikoetxea, bote ikaragarria egingo ziolako Barrenetxeari. Baina ezin, 23 eta 19, 8 pilotakada baino ez dira izan, baina erritmo handian jokatutakoak. Bai, zotanto ona. Zubiri oso ongi horre, bere lekun, eta nola aprobetxatu duen, Goikoetxeak emandako velozidadea, saskie jarri bakarrakin, tantoa berak iteko, Hemendik aurrea ja igual nabarituko da, Arzelusek ez duen bezala zein da hon nekatuna, eta nik uste pixko bat hasi dela atzematen, Bai altzerarik eta aurrerarik, eta pixko bat hasi dela nabaritzen. Zubiri. Barrenetxea. Ondo Javi, begira. Nola behartu duen aurkaria. Erdira nahi eta botatako bipareta. Ondo sartu du saskian Goikoetxeak. Oraingoa indartsuagoa. Erantzun horri ere. 3. atxikitzera Javik barrura. Eraman Endikak hori ere. Defentsa handia orain gorriak egiten ari dira. Ezin. Falla zen Endikarentzat nola edo ala sartu nahi izan du Goikoetxeak, baina hau ere ondo jokatutako tantoa. Bai, eta velozia handia sartu dio, Pilotazo eharrak izan du dio eta eharki bukatu dira. Sensazioak ez ziren honenak, Urrizaren hitzetan. Nik uste azken aldiko tanto hauetan guzturago amaituko zuela, ere ala entzungo dugu. Zer dioten protagonistek, 15 tanto bukatu ditu. Ez dago gaizki, 24-tik 15 berak egindakoak izatea. No estaba teniendo el delantero 2 pelotas para echar zapatazo y ha empezado ahí la falla. Bueno. Zaila da, baina segundu batian pentsatu eta seistuak giru aldatuta gora, rebotea bilatzea. Hor aurren bi eukitukenen oso ondo remontatzea eta hor duen bestia ja ikusitek postura hor esan de jau. Eman zapatakin betik eman eta erreboten gaizki atako eman eraitea. Goitik asto bali maiz bestia zai, ote gaina ondo remonta duta manegatu gaue. Eman garrotia aurren dakak enezkun kolokatzea eta eman atzeko zuloa. Hor bita hain naizenetan, hain naiz ematen, baina kantxa erdia. Baina batez goitik arabatzak ondo remontatzek eta bestia orduan bestientzako egon ezategik hemen betikane baka postura eraitea. Bai, leheno betikan rebotean nola jundan eta nola eroitzean rebotean eta hoi gozo zaila dira. Baina honek esan duna, leheno erreboten indisketzu tanto batzuk bestia, orduan zailatu horreak guten beste. Nik esakiak indixeraz bat. Ba, nikoa indila urreatziakin, baina hain berrez aldeetan azitu, baina, bueno. Tanto da, heldu, tanto, vale. Hora sartu eta dana peleatu berritugu, Erain, eskulpa eta heldu, pelotak edo, bakit, zepazatzen partidu aurrera dekoan bezala beti pelotak aldin ingoik. Orduan eskerpa eta gehiago. Bai, baina eskerpa eta apuntatu gehiago. Cruzatzea jun berren, eskerpa eta jaurrena. En raso no le juegues ninguna vez a Barrene, ni a Goiko. Tú tócale pared y hazle botar en el 6. Cada vez estás más enganchado y cada vez estás colocando mejor la pelota. Es no dejarles jugar a Endika. Esa es la clave. Javi, ¿de acuerdo? Entonces, beber. No, ya se ha acabado. Entonces, a ver, 24-19, Goiko está a punto de desanimarse. Y Endika ve que se le acaba también
la energía. Entonces vamos a intentar no dejarles pelota franca, pero si le dejamos, porque no podemos evitar que sepamos que Endika le va a soltar a vaciarse cada pelotazo. Y estamos... Sí, pero Goico no es problema. O sea, Goico no está con la confianza hoy necesaria, está muy condicionado, muy presionado. El tema es Endika, que la va a arriesgar, la va a reventar Endika si puede. Entonces vamos a intentar no dejarle pelota franca, darle un poco más bote. Y Goico, aunque haga un par de tantos buenos, no es el peligro. Goico no es el peligro, es no dejarle jugar a Endika, ¿vale? Solo esto, pero ahora a muerte, ¿eh? Cada tanto les va a pesar como una losa, ¿eh? ¿Vale, chavales? Venga, aupa. Venga, Javi, ahora Juan Carlos Intxauspe, Gabon. Está esperando unos tantazos. Bueno, orantxe, beste bikotearen aholkulariari, botileroari entzun diogu, Ander lotuta dagoela, Goikoetxea lotuta dagoela, eta tira, Barrenetxearen bila joateko eta Barrenetxearen bila joateko. Baina zuk zeuk ere, Anderri aholku garbiak eman dizkiotzu orain, ez erremontatzera joateko baizik eta kolpari eragiteko, ez? Bai, claro, porque ondogi remontatze bezu aurkari ere oso ondo etortzen jo pelota eta batez Urrizak horrek abarkatzen una zazpiterri sortzia pelota horiek goiti jotako, niko ona dia behantzako orduan, beti jotzeian pelota horiek eta ez oso ondo remontatzen jo atzeko paetenek eski atatzen. Orduan, esadio golpia tietzeko eskuteko ondogi remontatzea, baizik emateko kasi palaz bezala, esango da nuke. Gainera ikusita nola dagoen markagailua arriskatu beharra dagoen, bai? Bai, arriskatu, baina bipa eta ez arriskatzeko, ja zai daude, ja bakite arriskatu inbertula, eta orduan nikua da, nik ondo esatea eta bestia tanto iteko, orduan eman atzea eta bestia sakiekin inbertu goen lana. Ia bat, zer batzen da, eskerrik asko, Juan Carlos. Hone honetan, behin-behineko sailkapenean, bat eginda daude bederatzi punturekin, bi bikote hauek, 24. harrapatzearekin batera, lehendabiziko puntua bildu baitute gaur Urrizak eta Zubirik, eta arazoren bat. Esango nuke daukala, saskiaren puntan, horri heldu dio eta nekauen esan du. Itxurengatik ematen zuen punta utzi balitzaio bezala. Hartu duen posturangatik eskukin, Goikoetxea, Urriza. Emateko modukoa zuen, baina utzi egin dio Zubiriri. Goikoetxea. Barrenetxea, atzetik aurrera etorrita. Urriza. Bote handia eraginez, tanto. 25 eta 19. Eta azken aldin tanto asko Urriza iraiken postura honetan, konturatzen da bik aurre etortzen diela, eta gero ezkerpar eta pixkoa dukitzen du, eta normalen bintarten boteain, da tanto desente dauzkeo lainek, Horrela eta bestela 16 guztira. Ez dauke, konfiantzaik ezkerpar eta ukitu eta bipar eta botatzeko hola, baina hor tanto mordoa ida iken. Zubiriren txakea. No! Kanpora errestoa. ¡Qué bien, Aris! ¡Qué bien, Aris! ¡Qué bien! Bigarren tantoa du zuzenean. Beste bat! Animo! Baina, oroar ondo zekatzen ari da, Goizuetarra. Golpi eman, remontatu, golpi eman. Venga. Zubiriren sakea, Goikoetxea, Urriza goiti bera jotakoa. Hostia! Barrenetxea. Bere tokia ondo aurkitu du, 8. kuadroan Urrizak, Goikoetxeak ez du asmatu. Zubiri, hori zer. Eraman du Endikak. Goiko ez da iritsi. Aztertu egin zaio Barrenetxeari. Erro asko egin ditu Hernaniarrak tanto honetan ere. Pelota zaila sartu du Goikoetxeak. Urrizak barrura. Barrenetxeak gainetik pasan nahi. Eraman Urrizak. Goikoetxea. Ipar eta harrapatuko du Jadik. Eta beltik gora. Pelota zaila Barrenetxeak. Lerre eginda dago. Bai, tanto nekagarri, oso tanto gorra. Oso, begira. Nola bukatu den, bigarren puntua oraintxe lortu dute Urdinek, Txaloak, Javi Urrizak, batetik bestera, atzera aurrera,
gorrika saio luzeak egin ditu Endika Barrenetxeak. Gurukin hor, Eta gurukin. azkenean pentsatuko du ezertarako ez. Venga, bildurri gabe. Mucho, Javi, Bildurri gabe. Bai, berriz etanto abesten zakura, hainbesteko defensa eta hainbesteko pilotazo pila Venga, baino. lasai. Hoi urrizakin askotan gertatzen dena. Arriska, bildurri. Hostia. Solo, todo el rato. Venga, venga, aupa. Respira. Mucho, Aris, mucho. De pelota zaila zen Barrenetxearentzat. Ia horrek galtzen hasita zegoela. Dana arriba, dana arriba. Gero barrura joan behar izan du. Baina hori asko gaiztotu zaio. Bere duen postura honetan saiatu da nola edo ala, baina ezin. Eta Zubirik askotan jotzen duen pilotazoa, komplikatu gabe, badaki bere lana zein den, hartu azpitik, ezker pareta pixkoat bilatu, eta pareten nola sartu duen. Sailkapen nagusian 11 punturekin, aurretik dira une honetan Urriza eta Zubiri, 3 tanto behar dituzte irabazteko, eta Erne, horriek, puntu bat bere ganatzeko, 5 tanto egin behar dituzte. Ai, ai, ai! Eskura eman dio Barrenetxeari Urrizak eta Komeriak orain Zubirik hemen, behera egin baitio pelota horrek. Aire! Berrilla. Aire! 20 eta 27. Urrizak eskura eman dio, Barrenetxea osongi konturatu da, eta gero Zubiri oso atzen harrapatu du, bintarten, botea indo, erreboten oso zaile gelditu zaio. Hori guztien da biek nola, leku galduta bezala. Arriska, vale, venga. Nuestra. Sakiari etekina ateratzeko itxaropenez. Ekingo dio urrengoari. Barrenetxea laugarrenak. Goikoetxea. Urriza. Barruan da Barrenetxearena. Eutsi Zubirik. Albotik emandako pilotaka da. Zubiri, ondo. Ez da behar bezala batekitoko hauza izan pilota saskiarekin Goikoetxea, eta tantoa auzoan 28 eta 20. Lasai. Venga, zentratu. Venga. Ander, lasai, remontatu pelota. Bai, Venga, pazientzia. pilota klase hori askotan da aukeratu beharrekoa. Horre ailatu eta kantxan erdietin botein batzun. Ez baldin maza ongi ailatu, Barrenetxea atzen egon da, utzi lasai. Hor ikusten da, non inbartzun botea pilota horrek eta... Zubiriren sakea. Sake ona. Ezker horma ikutzen, saiatu da Barrenetxea, baina ezin 29 eta 20. Eta arriskurik handiena. Gaur eskutsik ateratzen baldin badira Goikoetxeak eta Barrenetxeak. Final aurrekoetan, nahi ez dutenen kontra jokatu behar izatea. Venga, termina. Aupa, Ander, aupa. 24 iristen ez badira, 9 punturekin mehatxupean geldituko baitira, beste 3 bikoteekin laburregi gelditu zaio sakea Zubiriri. Venga. Vale. Gure puntuan bila. Aparet. Gato, Javi, venga, valiente. La otra, Barrenetxea laugarrena. Ba. Urriza. Hortxe sartu da aurrelari Nafarra. Ondo Endika. Ai! Ezin Barrenetxeak. Urrizak. 22. Berritik gehatzea. Bat ze gehatzea. Puntu bat, Venga. Usatu bat, ez? Berrilla. Bota laua. Pixua daka honek, Ander? Laugarren pilota astuna. Venga, astindu, azkeneko indarrak, Venga. Aguanta ahora, nueva, venga. Berria, Laugarrengo pelota oso pelota astuna edo pixua iruditu zait, eta nik uste guri etzaigula komeni pelota jateatzia. Hala ere, berria nahi zuen eta berri bakarra horixe zegoen saskian, eta horixe atera du Barrenetxea laugarrena, 2 tanto behar dituzte, sake ona da, tanto. Epariari begira geunden, baleko haute zen, alaxe izan da, eta
Horentxe bertan, gaitze erdi litzateke, puntu bat eskuratzea, partida nola jarri zaien, ikusi eta gero. Txisturen bat edo beste bada. Bai, dudeko izango zen da, baina sake harra, Ba! Barrenetxea, Urriza aurrean sartu da airez. Atzerek azikoala eman pilotari, Anderrek errebotera. Biak doaz, errebotea Urrizak eramango du azkenean. Barrenetxea. Ies egindakoa eta puntu bat behintzat eskuratu du Oialume Zarreko bikoteak. Horretarako lau tanto egin behar izan ditu jarraian eta gune honetan Gaztelu oso zail ikusiko zuten. Bai, eta oingo pilota sortan ikusten da, lehen 20. tantoan aitugan bezala izketan, neken ondorioko pilotazo garbi ezen hoi, Urrizak hartu, soltatzea joan da, eta nola aldein dion, Eta sortako pilotak Urriza ez dio aldeiten normalen, jo nola aldein dion. Ospatu egin du, Barrenetxeak konturatu baita, 24. puntu bat salbatu dutela, eta orain beste bat salbatera joango dira, beste 3 tanto jarraian eginda. Ba! Urrizak airez erantzun dio Barrenetxearen sakeari Zubiri. Gora. Ematera joan da. Bost eta utxeko partziala gorriek. Bai, harritzeko da, ona etorritzaio, baina harritzeko da Zubiri hola berotzea, pasatzea joan do, aukera ikusi do, baina normalen hoi ezkerpeta ukituko zuen, baina nola soltatu dion. Konfiantza oso, baina aldein dio. Venga. Ba! Barrenetxea laugarrena. Goikoetxeak ondo pasadu. Urriza. Zubirik eraman errebotea. Goiko. 9. kuadrora jetxira. Urriza, pilota hori eramatera. Ondo endika. Aukerakoa Goikoetxearentzat. Zabalean, nahi duen egiteko angeluarekin. Aizto jarri eta tanto. 26. Eta dominatzen gorrik, Momentu honetan dominatzen tantoa. Bilurri gabe. Venga, ba, nahi zeate ondo, bai. Barrenetxearen miniken da sakekin, eta Goikoetxea bere aukerak baliatzen. Venga, Ander, ondo aiz da, venga. Zazpi tanto bukatu ditu Goikoetxea 5. Bai, eta sartu gabe ondo indeko. Tanto batek, puntu bat balio du une honetan. Kontu bipaetakin, Gorrien kasuan. Ba. Urriza, Barrenetxea, pelotak da ona, Zubirik eraman. Aurreko tantoren antzeko egoeran, Goikoetxea 5. Atzerat eginda pauso bat Urriza, gaiztotu egingo zaio Barrenetxeari, eta orain agintzen Urriza hasiko da. Errebotera. Endika. Ondo eraman. Oso ondo. Tanto izango da, 27 eta 29. 2 puntu badituzte gorriek. Gaurko partida oso beltz, oso inuk ikusi ondoren. 7 tanto segidan egin baitituzte eta orain irabazteko asmoz begiratuko dute aurrera. Bai, aukera gordauzkea. Horraino etortzea zailen egin du eta 2 puntu oso baliotsu gehitu gaina. Atento, Nik uste Urrizak bipar eta bat botako dula aukera ikusten balimado. Ja asko izaizkio etortzen da. Ez dut ikusten konfiantzakin, baina zeuz egin barko do. Luze egia, Barrenetxea 4. lehen da biziko sakea. Ordu bete eta 4 minutu partida hasi denetik. Bada zerbait. Neurketa 30 tantora izan da. 2. sakea Barrenetxeak. Goikoetxea. Zubirik aurrera behar izan du, baina kanpola. 28 eta 29. Iaiak alduta ikusiko zuten partida irabazteko moduan izan dezakete orain.
Venga, sake hori, lasai. Eta jokatzen nahi dien bezala aukera hundikin, Barrenetxea saketik dominatzen nahi da, eta gero Goikotxea oso pilotazo ona jotzen ikusten dut, azkeneko 10 tantotan. Venga, eoser gauzin. 29 eta 20. Urriza irabazten ari den partidua. Galduko balu. Berdinketaren bila Barrenetxea, sake gaiztoa da, baina Zubirik eraman du. Bote handi egin dio Goikoetxeari. Urriza. Barrenetxea. Zubiri. Barrenetxea, Urriza. Gainetik pasa baino lehen sartu du Saskia Barrenetxeak. Betik gora Urrizak, Goikoetxea errebotera, garbi-garbia izango da. Biak prest, Urrizak erreboteatu du. Haze tensioa galarretan. Botea egin dio Zubiriri, pilatu arren eraman pelota Goizuetarrak. Barrenetxea, agintzen gorriak ari dira orain ere. Barrenetxeak berak eskatu. Urriza, ies egindakoa Zabalera, ondo Barrenetxea. Zubiri. Barrenetxea. Indarra badu oraindik esoan. Aukera Urrizarentzat orain. Urritzen alegin du da ezker horma ikututa ez du lortu. Goikoetxea sartuko da tartean, baina ezin eraman eta garaipena azkenean Larregaingo bikotearentzat majo sofrituta. Baina bukaera honetan jendea gozatzen ikusi dugu eta pilotariak sufritzen. Bai, tanto ikaragarri azkeneko hau, denak alduen guzti emanez, eta ustu, pilotazo bakoitzen ustu indie, eta meritu handiko tantoa lauen partetiken, oso ongi jokatutakoa, eta bueno, azkenen arrimatu, eta Goikotxeak ezin izan du eraman. Eharra tantoa. Azkenean irabazi ez izanaren penarekin geldituko ziren Goikoetxea, baina eta Barrenetxea, baina gaitzer bi puntu lortu baitituzte iaia ez erretzegoen tokitik. Eta hori esker, sailkapenean liderrengandik puntu batera geldituko dira, orain Urrizak eta Zubirik 12 izango dituzte, 3 partida jokatuta, 11 Goikoetxeak eta Barrenetxeak partida bat gehiagorekin, eta 10 punturekin Ansa eta Juanenea hauek ere partida bat gutxiago dute Goikoetxeak eta Barrenetxeak baino. Hortik behera Segurola eta Azpirotz 8rekin 3 partida jokatuta. Ezkurrak eta izan dezakete aukera 3 partida jokatu eta 6 puntu lortu baitituzte. Aldabe eta Larrañaga gaur gelditu dira bat ere aukerarik gabe, jarraian 4. partida galduta. Elena. Pozei bai, baina auspoari oraindik buelta eman ezin da, hemen txenditu dute gaurko irabazleak. Ari Zubiri. Zorionak. Eskerri asko. 20 eta 29. Partido bukatzeko tanto bakar baten faltan 9 aldea. Eta ze gertatu da? Dena ina eta dena falta. Hoxe pasatu da partidua bukatu arrazeon. Aurretik anguk takada indun bezalaxe, pues berak indiute ez. Ni ja besoa lotutare bai. Ikusi dut zeston punta puskatu naukila baitare. Burua jaurrei bueltak ematen hasi da baitare, eta dena ez, dena akumulatu da hor pixkat. Javi, vaya partido que hemos visto, madre mía. Pues sí, un poquito locura, ¿no? La verdad que nos ha costado bastante arrancar. Al principio hemos sido, bueno, yo creo que a base de mucha defensa y de oficio hemos aguantado el partido. Hemos tenido un ratito de acierto ahí hacia el 15-20 que nos hemos ido, hemos jugado más valientes y al final pues se nos ha acabado un poquito la gasolina cuando parecía que estaba todo ya casi hecho. Pues nos ha costado cerrar el partido y eso, grandes pelotaris, se han jugado muy valientes al final y poco menos si no lo cerramos.
Bueno, Arizuk saketik mina egin duzu hasieran eta gero, bueno, hortxe izan zarete, alde politarekin izan zarete, gero eta alde handiagoa boladetan, baina egia da partidu bete-betekoa izan dela, ez? Bai, esan biek, hendikak bakarra, ez Goikoetxeak. Velozia handia ematen dite pilotari, ni hasieran oso inkomodo neon, leku ezin hartuz, ikusten nunen itzala ongi kolokatzen pilotara, Javeri eskatu barteko pilotak aintzen, haindu barteko eskatzen, eta ikusten nuen ere burua lekuz kanpo bezala, ez? Eta gero, bueno, bera esan duen bezala, pixkan partidu sartzen joan ga, geizki sentitzen gina momentune, ezkiu momentu baten eskapatu, eutxiten geni markadore eri, gero pixka sartu ganen egera joan ga, bino, igual tanto gure aldero hori dian bezala, beran alde eroitzere bazuten, ez? Eta bentaj hartu du, bino ez jokun ala zeolako baizik, eta suerte pixko talde eukita. Eta gero, pues hoxe, bukatze, partido iste asko goztezio. Bueno, al final podía ganar cualquiera, era un cara o cruz, ha sido para vosotros, después de muchísima emoción y de un partido durísimo, y seguís imbatidos, 3 partidos, 3 victorias, 12 puntos y líderes en la clasificación, no se puede pedir más, Javi. Sí, la verdad que contentísimos, ¿no? Por eso da pues cierta tranquilidad para el resto de la liguilla. Nos quedan 2 partidos muy difíciles. Vamos a ver si conseguimos subir un poquito el nivel. Aritz, la verdad que está rayando a grandísima altura. Parece que no hace grandes florituras, pero arrima muchísima pelota en el saque, en el peloteo. Está, pues bueno, aguantando muy bien los partidos y a ver si yo cojo ese puntito de confianza. Y bueno, estoy un poquito más acertado en ataque y podemos ser todavía más competitivos y bueno, vamos hacia adelante del campeonato. Zoriona bioi, eskerrik asko. Atxeden hartu, merezi duzu eta. Irutik 3 irabazita gustora egongo ez dira da. Hala ere, aipatu du Urrizak, erasoan oraindik pixka bat falta zaiola eta saiatuko da, falta diren jardunaldi hauetan horixe ere lortzen. 17 tanto egin ditu 3 indarrak, 8 Goikoetxeak galdutakoak, 3 Urnietarrak eta 2 Urrizak. Atzelarietan, Barrenetxea laugarrenak 15 tanto egin ditu, Sakez 5, bestela beste 10, Zubirik 8, Sakez 3. 384 pilotaka da, 116 Barrenetxeak, 115 Urrizak, 83 Zubirik eta Goikoetxea 5garrenak 80. Ordu betetik gora joan da neurketa, ordu bete 6 minutu eta 27 segundo. Gaur 8, 10:04 denetan, Euskal Telebistaren lehendabiziko katean, erremontariren 6. atala. Partidak lehendabizikoa Urriza eta Zubiri, Ansa 2. eta Joanenearen aurka, eta 2. Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. Ezkurra 2. eta Zaldua lehenaren kontra. Datorren astelehen arte, Gaztelu, Elena, Gabon pasa. Gabon. Besterik ez, alerta pilota da ikutik. Astelehen arte.